Bueno, arratsalde on danorik eta ongi etorriak gaurko saioara. Bueno, buenas tardes y bienvenidos. Arratsaldeon, ongi etorri topaketa hauen bigarren saiora. Dakizuen bezala bulegoa zenbaki barik azkuna zentroaren arteko lankidaitzaren emaitza da. Eta dakizuen bezala bere helburua da aztertzea 1977-2017 bitartean egon diren erakusketak aztertzea. Bi topaketa egin dira orain arte, oraingoa da 3. eta orain aztertzen ari garen hamarkada da 87-87 bitartekoa. Hamarkada horretan hasten da arteleku bezalako erakunde garrantzitsu bat ireki zen eta 87 da azken data, eta beste erakunde garrantzitsu baten inaugurazioa gertatu zen, Guggenheim Bilbao Museoa hain zuzen. Atzo, gurekin egon ziren 3 gonbidatu, gaur beste 3 gonbidatu edukiko ditugu, goizean 6 komunikazio ere, 6 txosten ere egon dira. Atzo Aimar Arriolaren hitzaldia entzun genuen lehenik, berbizitatu zuena Karrinen esperientzia espaliurekin, gero bigarren eduki genuen Rachel Weisz, Labanakoa Bienala hitz egin zigun, eta Joaquín Vázquez Ruiz de Castro Viejo eduki genuen El sueño imperativo eta 81koa eta 82ko plus ultra erakusketei buruz hitz egin zigun. Beak zango diguz gaur goizean zer gertatu den txostenen aurkezpenetan. Aurreko saioetan egon zaretenek dakizuen bezala formato desberdinak egin ditugu, beste batzuetan tailerrak eduki ditugu gonbidatuekin, baina kasu honetan hamarkadak igaro ala, orain aldira hurbiltzen ari gara, eta beste forma bat saiatu nahi genuen, eta horregatik txostenen aurkezpenerako deialdia egin genuen, eta gaur goizean 6 proposamen entzun ditugu. Denbora, espazioa, elkarrizketa, eztabaida egon zedin, eztabaidatzeko, begiratzeko beste modu batzuk. Gure helburua baita erakusketa desberdinen azterketa egitea, beraien iragana oraina tratatzea, eta programa hau azter egin genuenean izen handiak etorri zitzaizkigun burura, asko pentsatu duen jendea, eta badakigu ordea jende asko dagoela beste eremu batzuetatik lanean, jende gazte asko ikertzen baita ere erakusketak, komisaria doaren bidetik, eta horregatik egin genuen txosten horietarako deialdia, eta goiz osoa pasatu dugu hemen, oso intentsitate handiko saioa izan da gaur goizekoa, eta, bueno, denbora asko geneukan arren, presaka joan behar izan dugu bazkaltzera, bai merkamena eskatzen dugu, zenbait parte hartzeri denbora gutxi geratu zaielako, eta gaur arratsaldean, tarterik balego, txoko bat egin alko genieke. Eta formatoak azken batean jarraitu egingo baitu. Gaur goizekoan jende gazteagoa eduki dugu, beste eremu batzuetatik lanean ari zena, batzuk guretzako ez ezagunak, beste toki batzuetako jendere bai, eta seguruenik formato honekin jarraituko dugu.
jakin dezazuen zer landuko dugun eta ze pertsona egon diren gurekin. Folietuan agertzen den arren, jakin dezazuen zeri buruz hitz egin den sare bat ehundu baita eta referentzia komunak eduki ditugu, atzo aipatu zirenak, gaur aipatu direnak, baita guztiekin osatutako sare bat. Alex Alonso hasi da, taxidermia en el Jardín del Eden izan da lehenengo parte hartzea. Le Magicien de la Terren berri irakurketa bat egin du, gero Anita Orzesek Bienal Sareari buruz hitz egin du, Labanako 89ko Bienala eta Veneziakoa 74 geroztikakoak lotu ditu. Azterketan erakutsi zaigu bienalismoa eta bere kritikak, hobekuntzak eta abar. Gero, Seila Portillak iesari buruzko bi erakusketa hitz egin digu, 91koak, bata Felix González Torresena eta bestea Grup Materialena. Eta ja denborarekin hor larritzen hasi gara, saio oso interesgarriari zelako gertatzen. Amaia Sánchez San Pedro Caperto 93ari buruz hitz egin digu. Bere mintzaldiaren izenburua izan da de tropiezos, desapariciones e imprevisibilidad a propósito de caja de zapatos vacía. Gero Marion Cruzak Chantal Lackermanen obra batetik abiatuta hitz egin du, Moi je me dire de test, en torno a la propuesta expositiva d'est, au bord de la ficción. Eta azkenik Mirtes Marins de Oliveirak ikusten duzuen bezala maila kronologikoan antolatu ditugu eta Sao Pauloko 1988ko antropofagia bienala eraman gaitu. Orduan atera den mapa guk hasieran planteatutako baino osoagoa izan da, leku ikuspegi desberdinetatik landu da eta beste azterketa batzuk egin dira. Eta horregatik nahi genituen entzun aportazio horiek gaur goizean zerbait bereziagoa ziruditen, baina eduki mailan forma aldetik ere hain lotua gertatu da guztia eta eskerrak publikoki txostenen aurkezlei benetan egin duten lanagatik. Eta besterik gabe, ja aurkezpenak egin ditugu eta uste du ja badela garaia arratsaldekoekin hasteko. Dakizuen bezala Ines Saber, Corinne Diserens eta Catherine David izango dira arratsaldeko izelariak. Programa hemen daukazue. Ines hasten da, 5:30, 6:30, 7:30, estruktura ondorengoa izango da. Gonbidatuak aurkeztuko ditugu, beren aurkezpena egingo dute, 3:00 bukaeran elkarrizketa bat egingo dugu, hemen guztion artean, zuek eta gurekin. Esan bezala, Ines Saberrekin hasiko gara, dakizuen bezala hiri eskuartzei buruz hitz egingo du, Urban Interventions tailerrari buruz hitz egingo du. Elebitasunaz hitz egingo baitigu, 94an Artelekun egintzen tailer honen elebitasunaz, Antoni Muntadasek zuzendu zuen, eta bertako kide izan zen Ines, eta bere esperientzia hitz egingo digu artista gaztea izanik, Berlindik ez ezagutzen ezuen testu inguru batera iritsi baitzen. Esan behar da, Berlin eta Los Angeles artean bizi dela, gaur irakaslea da kalatzen,
irudiak ikertzen ditu, eta 2004 garren urtetik Working Archiven lan egiten du, artxibo operatiboa da, lanean ari da hor, aztergai testu eta obra batzuk haien bidez artxiboaren kontzeptu aztertzeko eta ikertzeko. Gehienek dokumentu fotografiko bat dute abiaburu, eta eren proiektuak maiz elkarlanaren emaitza dira eta memoria eraikitzeko eta demoraren poderioz irakurketa berriak sortzeko dagoen modua ikertzen dute. Eta esan behar da bere lanaren metodologia oso aproposa dela Inesi eta ona etorradin eskatzen diogu. Thank you, Miriam. Wow, this is very bright here. Argi asko dago hemen, bi gauzak beharko ditut. Utzi mesedez bi botilak asko edaten dut. Pixka bat gaixorekin nago eta likido asko edan behar dut. Nire gaztelera nahiko txarra da, oso txarra, eta sentitzen dut gazteleraz ezin dudalako hitz egin, baina, bueno, sarrera oso polit bat egin didate, baina badakizu ni ez naiz akademikoa. Eta hitz egingo dudanak ez dauka, ez da ere ikerketaren gai nagusiarekin. Esperientzia bati buruz hitz egingo dizuet. Esperimentu bati buruz. Eta benetan uste dut gonbidapen oso provokatzaile bat jaso nuen. Eta segituan esan nuen, bai, jakin gabe zer egiten ari nintzen, eta horrela, 25 urtetan atzera egin beharra izan dut. Oso pertsona gaztean nintzen orduan, eta nire oroimenean landu beharra izan nuen. Baina nire garapen artistikorako oso garrantzitsua izan zen urago, eskerrik asko beraz, gonbidapenagatik, eta ni Andra oso gazte bat nintzenean pentsatzeko eman didazuen aukeragatik, Espainiaran entortzen nintzen orduan, gazteleraz hitz egitera gainera. Baina ikusten ez ditudan, Marian eta Maik nire interpretei eskerrak ematen diet, gutxienez, aukera ematen didatelako ingelesez hitz egiteko. The whole thing is about my participation in... Honek guztiak zer ikusia dauka nire parte hartzearekin. Hiri esku hartzeak du izena, tailerrak mirenek zioen bezala, eta muntadazek abiatu zuen, eta uste dut gai oso garrantzitsua dela. Eragiten duena baita ere, berak arte lekurekin erakunde bezala eduki zuen harremanarekin, eta hori da nire iritzia. Baina xehetasunetan sartu baino lehen, neuri buruz beste zenbait gauza esan nahi dizkizu, eta azaldu gaur hemen zergatik nagoen. Eta pixka bat gaixorekin nago, asko lehortzen zait estarria, sentitzen dut, beraz, denbora guztian egongo naiz ura edaten. Hiru hamarkaden kontzeptua gertatu zitzaidan erakargarria gonbidapenean, eta hamarkada horri buruz zehazki esan duzunak. Hamarkada horretan ni ez nintzen ohartzen aipatzen zenuenari buruz. Baina nik uste dut artista espainiar eta euskaldun gazteak oso ondo hartu zirela horretaz. Eta interesgarria da, beraz, nik ulertzea, gaur ulertzen dut Euskal Herrian orduan gertatzen ari zenaz, eta errepikatzea orduan egindakoa garrantzitsua iruditzen zait. Lehenengo esan duzu 87 eta 97 arteko aroa, lekuko izan ginala, arte garaikidearen boom baten lekuko hain zuzen, eta merkatu balioa, obrena igotzen hasi zen, eta arte garaikideko museo asko hasi ziren sortzen, eta museo eta erakunde artistikoek paper guztiz garrantzitsua jokatu zuten turismorako puntu nagusi bezala,
erakargarritasun mailatik. Nik beste eredu bat hobetu ezagutzen nuen orduan, eta zera zen, bazeuden, produzio errepresentazio kultural mota desberdinak, maila lokalean funtzionatzen zutenak, eta diskurso lokala, nazioarteko diskursoarekin lotzen zutenak. Eta uste dut arteleku hori oso ondo ordezkatzen zuela. Eta hori izan zen, nik hemen aurkitu nuen esperientzia. Bi ereduak beraz nire bizitzan oso presente daude, nik orduan ezagutzen ez nituen arren. Eta artista visual bezala hitz egiten dizuet beraz, pixka bat desberdina da, beste elkarrizketekin alderatuz, baina nahiko nuke azpimarratu, zer esan nahi duen bi ereduen barruan ekoizteak eta zer gertatzen den artearekin, artistek ez baldin badaukate eredu bat edo bestea, edo zer gertatuko litzateken arteleku bat egongo ez baliz. Orduan, saiatuko naiz egiten eta galdetuko dut baita ere, norantza doan gure produkzioa, eta baita ere jakin nahi dut zer egin behar dugun, zer egin behar duten hiriek. Eta uste dut honek zerikusia daukala gure gizarteak nahi duen arte motarekin, alegia zer atera nahi duen artetik, eta horrek nola eragiten dion arteari, eta zer produzitu daiteken, baina baita ere gure irudimen artistikoan nola eragiten duen. Eta uste dut iraganean ez zirela gauza hauek planteatzen, baina hori guztia iristzear zegoen ni artelekun egon nintzenean, baina lehenik esan behar dizueten nondik natorren. Ez naiz xehetasun handietan sartuko, baina esan dezagun hau garrantzitsua dela, ni leku oso zehaz batzetik nentorren, 1984an, Berlindik nentorren. Berlinera joan nintzen bizitzera harresia erori zen egunean, eta 20 urte bete nituen. Eta sekula pentsatu gabe neukan Berlinera joatea, baina zerbait berezia zen nire urte betetze ospatzeko. Momentu ikaragarri izan zen ura artista gazteentzat, gizarte guztiarentzat. Eta 87-87 tarte horren inguruan eta ondoren sortzen den guztia, ondorio bat, eta gaur egun ere bizi gara harresiaren erorketa ondorengo aroan, bai bederen Berlinen, eta ni beti ari naiz bilatzen, egoera hori azaltzen duten argazkien bila, eta badago argazkilari bat nire orduko sentimentuak erakutsi dituena. Ekialdera segituan joan nintzen, baita bi alderdien batuketa baino lehen, eta Republika Demokratiko eta mugimendu oposiziokoa artista gazteak gonbidatzen ari zen, eta horietako batzuk konstituzio berri bat idazten ari ziren, artistontzatan egotea, gainera oso gizartea begigilea zen, izugarri izan zenan egon izatea, dena kalean gertatzen zen, eta artista horiek beste eredu desberdin bat ziren, nik ezagutzen dituen artisten ereduarekin konparatuz, eta planteamentu erabet desberdina zeukaten, baina interesgarria iruditzen zitzaidan ikustea pertsona horiek eztabaida politikoetan nola parte hartzen zuten, ikustea eta naiz eta arte akademia batean ikasi nuen, guzti hori nire ziketaren parte garrantzitsua izan zen, ni izan nintzen lehenengo ikasleetako bat. Gonbidatu nindutenean, okupa gisa bizi nintzen, eta asko bizi ginen horrela, eta emanaldiak egiten genituen, biziri mantentzeko, ekintza politikoak ere, eta instalazio bat egin nuen, eskuin aldean ikusi dezakezuena, argazki instalazio bat izan zen, eta horrela heldu nintzen ni Bilbora.
Hemen ikusten duzuen etxea, da nik artelanak egiteko erabiltzen nuen etxea. Performantzak ere egiten genituen, arratsaldean, ilunabarrean, baita ere kaleko oposizio mugimendua. Zen jendeak beti parte hartzen zuen, jende oso inplikatuta zegoen, beraz, Bilbora etortzeko gonbidapena luzatu zidatenean, esan ederki, eskerrik asko, baina zer egin behar dut nikan, ez dute gaztelaniaz hitz egiten, ez dute ezagutzen testu ingurua, zer egin behar dut. Eta orduan tokikoa zenaren eta nazioartekoa zenaren kontua pil-pilean zegoen, niretzat interesgarria zen, beti toki mailan lan egin nuelako, eta horrexegatik mugatua zen nolabait nire lana. Baina pentsatzen dute denok arteleku nik baina asko hobeto ezagutuko duzuela. Hala ere iruditzen zait, beti interesgarria dela errepikatzea eta lenguaia sortzea bere espazio horretan. Artelekuk bere webgunean zera esaten du eta iruditzen zeneko ongi formulatuta dagoela. Arteleku 1987an sortu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak eta 2014an itxi zen. Garai hartan ez zegoen horrelako zentrorik ez Euskal Herrian ez inguruetan. Eta bere helburua zen dagoeneko zuen beharrak asetzea eta hasieratik artearen hezkuntzan sustraitu zuen bere jarduna eta esperimentaziorako, praktika artistikorako eta produkziorako gunea izan zen. Hainbat gaien inguruko eztabaidak sortzen ziren, tailerrak, mintegiak, hitzaldiak, eta nik parte hartu nuen lehenengo tailerrak hilabete irauten zuen, hiri interbentzioekin edo esku hartzekin zerikusia zuen, eta bazeuden 25 artista guztira gonbidatuta. 9 Espainiakoak ziren, horietatik 4 euskaldunak eta 16 nazioartekoak. Eta artearen hezkuntzako hainbat erakunderekin lotura zuten artistak ziren. Eta muntadasek horrela aurkitu eta gonbidatu gintuen. Gehienak hotel batean gonden, gela partekatzen, eta aste horietan gai bati buruz edo besteari buruz hitz egiten ematen genuen denbora. Hitzaldiak ematen zizkiguten, filmak ikusten genituen, elkarrizketak izaten genituen, eta asko eman ziguten aste horietan zehar. Eta agian deigarriaena izan zen, saiatzen zirela kontatzen guri zer zen Euskal Herria, eta bazeuden esan duan bezala artistak, hezkuntzaren arloan zebiltzanak, eta egunerokotasuneko gai horietan jantziak zirenak, baina beste askok ez zuten interesik horretan. Eta guk, esan dudan bezala, zorte handia izan genuen Katarina Borelli, etorri zelako, ia hilabete guztia gurekin eman zuen, eta berak dokumentatu egin zuen hilabete horretan gertatu zena. Garai hartan ez zitzean gustatu, geroago egia esan gehiago gustatu zait, kalitate oso txarrekoa da, HSN grabatutakoa da, batzuetan kameraren zaratak ere entzuten dira, ez dauka bere izmena handia, baina uste dut oso ongi islatzen duela zer gertatu zen egun horietan. Eta hango giroa pixka bat ikustezazuen 2-3 minutu jarriko dizkizuet. Tailer horiek nolakoak izan ziren ikustezazuen. So I hope this works. Can you turn the light down a little bit?
tenemos que reaccionar a las presentaciones, de qué manera la realidad del proyecto en sí. Y luego yo creo que también es importante que se hable del contexto. Sí, desde luego en el contexto de un seminario sobre... de una manera, yo no diría rápidas, pero inmediatas, el problema que hay. I would almost go in here because for me it's such a big place and very C'est une installation qui comprendra une photographie sous cadre de l'humanité. After that century, there will be a century in which the gods will reign. Because it doesn't quite explain who the gods are. Oops, sorry. We had, you could hear that's at least 5 languages. At the time I looked it up, we had Jose. Gutxienez 5 hizkuntzatan ari ziren, Juan Mari Mendizabal, zegoen, zoragarria zen. Uste dute, ia 5 hizkuntzetan aritzeko gai zela, aldi berean ez dakiz ere ingo genukeen bera gabe. Aldi berean hitz egiten genuen denok, eta bazirudien bera patxadan egoten zela, hori egin arren. Aurkezpenak egiten genituen, banaka, Muntadasekin, Jesus Arpal, soziologoak, Euskal Herriko hirietako egoraren berri ematen zigun, Bito Akontxik, Federico Guzmanek, Hans Jakek, haien lanei buruz hitz egiten zuten. Normalean egun pare bat izaten genituen bakoitzarekin, beraz, solasaldiak oso biziak izaten ziren, mahai inguruak ere edukitzen genituen, eta hiriko beste artista batzuk etortzen ziren mahai inguru horietara. Beatriz Colomina, Mistra Anterrey, eta Bartomeu Mari izan ziren denbora gehiago egon zirenak beraiek arkitekturari buruz eta barritz egiten zuten. Eugenie Bontekek antolatu zuen programa guztia, hori ere esan beharra dago, eta hasiera batean ideia zen tailerra hasteko bakoitzak gure lana aurkeztuko genuela, eta gero hilabete hori Donostian lanean emango genuela, hiriarekin lotutako zerbait jorratzen. Nik, nuen egin nuen, esan ontira, hau egin dezaket, eta artista askorentzat oso egokia izan zen, hilabeteko epe hori niretzat agian etzen hain aproposa izan, baina batez ere ulertu behar da zen izan zen testu ingurua, kontzeptualizazioa eta produkzioa hilabetean egin zen artelan hauen kasuan, oso azkar. Eta Jakek beti esaten genuen gu ikasleak ginela. Eta Montadasek santik ez ziguten horrela tratatzen, beraiek beti artistakoa gina bezala tratatzen gintuzten. Lan egiten ari ginelako, artista bezala. Antzegoen Ilsa Txillida, bertako langileak ere zoragarriak ziren, 20 piku pertsona geundenan, eta laguntzen egon ziren, gauza gertatzen ziren, bapatean irten miren bat behar zutenak, eta egia esan ezakin nola moldatzen ziren, baina moldatzen ziren. 4 obra erakutsi nahi dizkizuet, 4 zati txiki, iruditzen zaidala zentzua dutela. Hitz egiten ari garen honetarako, ez onak direlako, edo iruditzen zait ongi egokitzen direla. Argia pixka bat jetxeko duzue?
I'm sure you all know what NBP is, right? NBP zer den jakingo duzu ez da? No, it's gonna go for a little bit. Please dim down. Entonces consiste en tomar la señal que capta la cámara que está en la parte exterior de la biblioteca y que capta la entrada del público a la biblioteca. Esa imagen no es grabada, sino que en directo es pasada hasta el hall del edificio de correos y allí es proyectada mediante un videoproyector. Del mismo modo, repito el proceso grabando con la cámara de la entrada de correos y proyectándolo en el hall, que es este que se ve en esta diapositiva, del Col de Michelin. Esta parte tiene lugar durante el día, a las horas que están abiertos ambos edificios al público. La segunda parte he denominado interior-exterior porque las imágenes son captadas dentro de los edificios y son exhibidas en el exterior, en la calle, en la zona peatonal. No? 2 more. Thank you. It's nice though. One more. I hope it's clear roughly what they are they? Is it okay? You can say so. Uste gutxi gora bera argi dagoela, zertan datzan. Mon regard. Ouais. Me regarde. Yes, please. So I think what you saw are mostly things that one could describe as interventions. Ikusi duzuena, hirietan egiten diren esku hartze gisa definitu daitezke, ezakit inork erakusketa izena eman diezaioken, agian bai, posible litzateke erakusketa izena ematea. Baina gutako asko saiatzen ginen formatu ezberdinak garatzen. Bestelako esperimentazio moduetatik entozen asko, eta horrexegatik interesgarri izan zen, askok lehen egiten zuten horretara itzultzera baki zuten, beste batzu gauza berria probatzea, baina batez ere aniztasun handia egon zen esku hartze horietan. Batzuetan eskulturekin egiten ziren esku
Ez dakit, esan duan bezala, erakusketa terminoa erabil daitekeen, garai hartan etzen erabili. Eta uste dut garrantzitsua dela ere aipatzea, udako eskola oso interesgarria izan zela. Esango nuke Europako lehenengoetarikoa izan zela. Nolabait asmatu egin zela formatu hau. Hemen. Eta artista profesionala ginen, bertara joaten ginenak, ez ginen ikasleak. Bertara joaten ginen eta elkarrekin produzitzen genuen. Arteleku leku bat zen, zeinetan behintzat garai hartan zalantzan jartzen ziren maila horiek, kategoria horiek, eta hori hilabete batean gertatzen zen. Noski horrek ere aldi berean, mugatu egiten du hilabete bakar bat zelako. Baina tira, gutako askok leku zehatzekin lan egiten genuen, oso termino zehatzetan, batzuek adibidez ikertzen zuten euskal emakumea. Edo leku jakin batzuk, gu batez ere Donostiko lekuak azertu genituen, guretzat erakargarriak ziren lekuak. Eta horietako asko muturren aurrean genituen, kursala adibidez, ezta? Egiteko lehiaketa esleitu berri zen, eta gu ere handik ibili ginen. Eta arkitekto baten proiektu bat erakutsi nahi dizuet, herri galdeketa moduko bat egin zuen, galdera sorta bat prestatu zuen, proiektuaren inguruan, eta eztabaida batzuk egon ziren horren ondorioz ekintza kolektibo bat gertatu zen. Eta erakutsiko dizkizuet orain beste bi bideotxo, mesedez jaitsi argiak berriro. Que están fastidiando todo. Porque si lo cierran esto, te va a resultar que una playita tan cerca de todos los que hay aquí alrededor, claro, les viene de maravilla, pues tienen que ir a atacar. Claro. So what you can read here is something I've been thinking. Hemen irakurri dezakezuen horri buruz asko eta luzeak egin ditut. Urte asko pasatu dira eta Guggenheimen inguruko planteamentua erabat aldatu da. Hirietako eskuhartzeak berbizitatzen direnean, nahitaezkoa da momentuan bertan gertatu zen ahaztea. Artista asko zeuden haserretuta, soziologoek, politikoek, proiektuaren egitasmoaren gainean erreserba zalantza handiak zeuzkaten. Momentu oso erabakiorra izan zen Euskal Herriarentzat. Eta asko definitzen du aipatu dugun hori guztia.
eta sentitzen dut hau egin behar izatea, baina egingo dut baita ere zuek ari zinetelako gai honi buruz hizketan alegia esaten aldaketa hori gertatu dela hamarkada honetan aldaketa handia egon dela zer diren erakunde artistikoak eta Guggenheimi buruzko eztabaidekin azper eginda zaudetela, baina badaude gauza pare bat aipatu behar direnak behintzat nik uste nuen agian euskal artista batzuk hemen egongo zirela eta lagunduko zidatela azaltzen zer pentsatzen duten Guggenheimi buruz gaur egun, beraz parte hartu dezakezu. Nik erantzunak baino gehiago dauzkat galderak. Momentu hartan zer gertatu zen? Egun batean, bizita bat egin genuen Bilbora, nik ez nuen oso ondo ulertzen, enora gindoa zen, baina Alde Zaharra bisitatzera gindoa zen, portura baita ere, hiri nahiko iluna, nahiko kutsatua orduan, eta joango ginen baita ere Guggenheim ikustera. Plano guztiak zeuden bulegoa bisitatzera. Jarriko dizuet beste bideo bat, eta hor ikusi dezakezue guztiok, artistoek garai hartan zer pentsatzen zuten Guggenheim egitasmoaz. Hori zen momentu hartan gertatzen ari zena. está reflejando de alguna manera este cambio en la orientación económica del País Vasco, y desde el punto de vista formal y urbanístico el reflejo de ese cambio en la ciudad de Bilbao, donde es más perceptible, donde puede ser más perceptible ese cambio en cuanto a la estructura urbana de Bilbao, pues puede ser en este área que tenemos aquí detrás, que luego podéis ver mejor desde el balcón. Esta es una zona que se denomina Bando Ibarra, es una zona que hasta el presente, incluso en la actualidad, ha sido utilizada para usos portuarios e industriales. Como consecuencia de la crisis del sector industrial, se va desocupando un espacio que el Plan General de Bilbao prevé recuperar para la ciudad y dedicarlo fundamentalmente a usos de equipamientos culturales, de expansión del parque, de actividades de ocio y también de desarrollo residencial y terciario en una pequeña parte. Esos proyectos, quizás que ha tenido una visualización mayor, una polémica también mayor, y es un proyecto que surge de esa iniciativa de intentar tener en el País Vasco una institución cultural cuya actividad tuviera una proyección de una dimensión y un enfoque internacional y europeo y no únicamente local o regional. La compra, la administración, la programación de todo esto que se deja en manos de la Guggen, que gestionará, que programará enteramente todo eso. ¿No se mantiene o ese convenio no rige ya? No, como antes he dicho, la Fundación Guggen, en virtud de ese acuerdo, está comprometida para participar en todo lo que son aspectos técnicos de gestión del museo bajo los criterios de la dirección de asesoramiento. No, participación en la gestión del museo bajo la supervisión o bajo las directrices de esa fundación, que será la que formalmente tenga la responsabilidad de eso. Los aspectos de compra de obra, que son aspectos que antes no hemos hablado,
Es decir, la colección que va a existir en este museo va a ser fundamentalmente, por poner porcentajes, en un 90% la que provenga de este acuerdo de la colección de las propias colecciones Guggenheim, pero además el museo aspira a tener una colección propia. Esa colección todavía no se ha iniciado, todavía no ha habido ninguna adquisición de obra de ningún artista, pero en principio está previsto que sí se vaya desarrollando. Recordemos que más de 450 intelectuales, artistas y de alguna manera agentes culturales se reunieron y construyeron una plataforma que sobre todo se fijó por un cambio de orientación brusco en la línea de la política cultural, por decir así. De repente se encontraron sin los caminos habituales de subvenciones, etcétera, etcétera, pero sobre todo porque se les secuestró todo el debate del proyecto, es decir, no fueron considerados, no fueron consultados, etcétera, etcétera. Ha sido preguntadas cuando hago la pregunta de cómo ha sido recibido el proyecto aquí, pues creo que se da. Perdona, no, es que tiene razón, pero es que me ha dicho desde el punto de vista del público y luego desde el punto de vista de los artistas. He hablado del público, pero me he olvidado de los artistas. No ha sido una crítica artístico. Desde el punto de vista de los artistas, eso es verdad, yo creo que ha habido gente que se ha manifestado en contra, ha habido gente que se ha manifestado a favor, tibiamente a favor. Bueno, yo creo que esa es una reacción constatable. Y observamos un grupo de artistas con independencia ya de la visita de Arqueología y tal, preparamos una obra de arte basada en las teorías de Walter Benjamin y la reflexividad técnica, que la queremos enseñar aquí un poco con nuestra opinión respecto al tema este del Rubén, de la oposición. Esperemos que esto lo haréis, no sé si para la colección o para la europea, pero es una primera pieza con la que podéis elaborar los fondos propios. So probably you haven't seen that one yet. I think the concern of most of the artists. Uste dut, artisten kezka zela etzegoela bat ere garbi zer gertatuko zen arteerako Euskal Herriaren finantziazioarekin. Guggenheimek ere etzuelako azaltzen inolako loturarik Euskal artistekiko eta Eusko Jaurlaritzak ere etzuen esaten ezer Euskal artearen finantziazioa aurrera begira eta orduan ziurtasun falta zegoen, ez dut esango beldurra, baina jendea zerre zegoen eta baita eszeptizismo ere, eta hori oso interesgarria zen, gu desente beranduago iritsi ginen, eta ni guztiz prestatuan nengoen, ura guztia hasi zenerako, baina bideoan ez da azaltzen eta ezaki zergatik, eta asko gogoratzen dut, zera da Hans Hake, eskutuan zegoen, aretoan atzeko partean, eta gero eraso nahiko gogorra egin zuen Guggenheim erakundearen kontra, eta dakizuen bezala berak bai eduki zuen harremanen bat Guggenheimerekin, bere erakusketa bertan bera ustea eta abar gertatu zirelako alekia. 71an bere erakusketa bertan bera geratu zen, eta ja, 94an geunden, 25 urte geroago, eta gauzak oso poliki dijoaz. Baina oso ondo dago, gogoratzea, zergatik geratu zen bertan bera bere erakusketa. Eta baita ere interesgarria da ezagutzea zein zen bere planteamentua. Baina uste dut 71an bere obra etzela oso ohikoa. Baiorkeko talde inmobiliarioaren transakzioekin egiten zuen lan, eta sistema inmobiliarioa kritikatu egiten zuen, eta baita ere hiriko pertsonen behar sozialak aipatzen zituen. Hau laburpen baten da, uste dut ezagutzen duzuela gertatua, baina
Hau bere erakusketaren parte bat zen eta Meser Guggenheimeko zuzendariak eskatu zion erretiratzeko, bera ukatu egin zen, bertan bera utzi zen erakusketa eta komisarioa bota egin zuten. Interesgarria izan zen ikustea jakek harreman zuzena izan zuela Guggenheimekin eta baita ere artista bezala nolabaiteko askatasuna eduki zuen kritika bat egiteko eta gela horretan zegoenean horretan pentsatuko zuen. Baina berak baita ere esaten zuen museoak eta enpresen arteko harremana desmitifikatu egin behar dela. Eta berak esaten du hemen kapital finantzieroaren transakzio bat dagoela. Eta berak esaten zuen artearen patrozinio korporatiboak hobetu egiten duela enpresen fama publikoa uste du biparteak ohartzen direla truke honetaz eta artista bezala nahi du ikuslearen aurrean harreman hori ikusgarri geratu dadin, jakin badakigu bai. Baina uste du, berak planteatu egiten du eta ez du uste prozesu natural bat denik hori. Beraz, aretoan atzeko partean zegoen, hizketan hasi zen, jendea zerre zegoen, eta egin zuen azterketa bat, eta uste dut Guggenheimen egiten zuenaz, Guggenheim Bilboko bulegoko jendeak baino desente gehiago zegoela, eta berak esaten zuenarekin pixka bat baztertuak sentitu ziren hemengoak, eta gogoratzen dudanagatik berak bi gaia aipatu zituen. Bata Thomas Krenzen figura, orduan Guggenheimen zuzendaria, eta esaten zuen jokalari bat zela, lortu zuena akordio ikusgarri bat Bilbon, eta gero Guggenheimen finantziazioa zegoen Bilboko hiriaren aldetik. Hori azaltzen da eztabaida horietako askotan, eta interesgarria litzateke han egontzen jendearekin hitz egitea gogoratzeko zer gertatu zen. Eta testu bat bada interesgarria geroago azaldu zena Guggenheim efektuari buruzkoa eta Nevadan Euskal ikasketen zentroan egintzen batzar bat antzegoen mundu guztia. Liburu hori oso ondo dago, baina berak 84an egin zuen kritikaz aparte, badago aipamen bat berak esaten zuena 2005an eta esaten du. Ni nintzen pertsona horietako bat uste zuena akordio horretan Euskaldunek galdu egingo zutela eta Guggenheimek irabazi, baina bi parteak, bi alderdiak etxita zeuden. Altzairu fabrikak itxi ondoren Bilbon, enpresa industria asko itxi ondoren portuan, Euskaldunek espero zuten kapital kulturalaren esportazioak Guggenheimek hiri garapena sustatuko zuela Bilbok munduko turistak asko ekarzitzan. Beraz, zerbitzu lokalen industria horrela sustatuko zela. Euskal Jaurlaritza badirudi ordea bai egin zuela inbertsio on bat. Bate pentsatzen duenean obraen aurkezpenaz eta beren rankingaz badirudi helburu ekonomiko eta politikoa lortzen duela Euskal Jaurlaritzak nahi zuena eta bertan zergapekoen diru asko gastatu zuen. Eta hori eraiki eta 15 urtera esaten zen. Prozesu hori oso kritikatu izan da, baina arrakasta handia izan da Bilbon jakek hori esan zuen, eta berak esaten du oso arrakasta handi bat izan duela, eta museo zuzendariek erakutsi zuten kapital kulturala, kapital monetarioan bilakatu daitekela, jakezioen bezala, 2005an esaten zuen hori ere. Baina baita ere interesatzen zitzaidan beste kritika bat, Guggenheimen gainekoa zerikusirik ez daukana tailerrarekin, eta nolabait izan zen beste gauza bat planteatu zuen artelekurekin zerikusia daukana da, eta Lucy Liparren testu bat da hori, eta izenburua zuen, ez dut Guggenheim ikusi, ezak zenbatek irakurri duzuen Lucy Liparren testu hau, baina halako kontakizun labur bat da Espainian berak egindako egonaldiari buruzkoa, eta Guggenheimek ikusteko aukera zeukan azkenik, baina erabaki zuen ez zuela Guggenheimera joan nahi, baizik
Galisteo izeneko herri txiki batera joango zela, Mexiko berriko herri bat da, eta Galisteora joan zen, baina Espainian. Eta berak hitz egin zuen pixka bat Guggenheimi buruz, baina egiten duena da Espainiako Galisteoa eta Mexiko berrikoa konparatzea, uste dut zoragarria dela eta baita ere bere azalpena ondo dago eta irakurri egingo dizuet. Nolabait azaltzen duelako, zergatik esaten zuen hori guztia. Itzultzeko berriro hasierara esaten nuen, Bilboko Guggenheim ez ikustea esperientzia askatzaile bat izan da. Eta zartxo bat bezala sentitzen naiz. Aurrerapena galerazi nahi duena, eta nik onartu behar dut arte kritikoaren papera, eta testo bezagutzen ez duzuen ontzat, uste dut Biblia bezala dela, eta biziki gomendatzen dizuet. Neri gustatzen zait diskurso era hau, momentu hortan oso beharrezkoa baitzen. Baina berak eman zidan lezioa, eta seguruenik zuekin eztabaidatu ahalko nuke, aparte badago beste kritika bat ere, arte eta ekonomiaren arteko harremenari buruzko, azken garaian gertatu dena, baina baita ere aitortu ditugu argi horiek, toki horiek erortzen direnak, diskurso nagusi horien ondorioz, eta uste dut Espainiako Galisteo dela, bigarren lerroan geratzen den lekuetako bat, segurunik arte leku ere bai. Eta kontakizun hauek, ezberdintako kontakizun hauek entzun behar ditugu. Orain seguruenik 94an baino gehiago. Liparrek baita ere esaten zuen garrantzitsua zela gogoratzea, Guggenheimi buruzko diskursoaren almena izugarri izan daitekela. Tan zarazi ditzake beste gauza batzuk, hain begibistakoak ez direnak eta aipatu beharko liratekenak. Eta atzo zoriontsu sentitu nintzen, Guggenheim etzelako behin ere aipatu, eta esan nuen, nik bakarrik aipatuko dut museori, baina uste dut atzo gertatu zen oso garrantzitsua izan zela, seguru nago. Egin behar dena da, produzio formatu desberdin hauen buruzko gogoeta egitea, eta uste dut merezi duela horiengatik burruka egitea eta artikulatu eta defenditu behar dira. Eta seguruenik hori niretzat artista bezala ez dauka horrekin bakarrik zerikusia baita historiarekin ere. Uste dut honek definitzen dituela artistarentzako produzio bitartekoak, beraz garrantzitsua da kontuan izatea zer produzitu daiteken eta zer ez. Hori erabaki horra da gizartearen sormenerako. Nere testuaren bukaera idatzi dut eta gonbidapen honi buruz birplanteatu dezakegu tailerra, baina gogora arazi zidaten erakunde bat garrantzitsua niretzat ahaztua nuen arren. Ez dute ezer orokortu nahi, baina hiri eskuartzeak artelekuri esker gertatu ziren, eta baita ere lankidetza handia egon zelako Santieraso, Muntadas eta Txillidaren artean, eta hori ez da oso ohikoa izaten. Beraz, kombinazio kurios bitxia da persona interesgarriena. Baina autokritikoak ere izan behar dugu, eta zer baztertzen den ere kontuan izan behar da, Joakinek atzo esan zuen bezala, eta erakundek ere espazio bat behar dute, kanpokoa zertzera gonbidatzeko, edo zerbait balioko duena, mugak negoziatzeko, eta uste dut arteleku horretan oinarritzen zela, eta klik bat gehiago, eta horrekin bukatuko dut.
We have the two question thing, right? Yeah. Yes. Bueno, si alguien quiere, antes he dicho que íbamos a pasar. Lehenago nik esan dut, urrengo gonbidatura pasatuko ginela, baina galdera pare bat, norbaitek zerbait badu orain azkar esatekorik. Nik zuek baino galdera gehiago edukiko ditut, seguruenik, ni naizelako kanpotik natorrena, baina galderak nahiko zabalak direz. Hemendik kanpo egon bai naiz 25 urtez. Eta egin nahiko nituzke galdera hauek, baina zuek galdera ere baldin badaukazue aurrera. Ba ez adibidez tailerra zemak gustatzen den, ere hortako galderak ez. Bai. Zerikusia dauka hain zuzen erakusketa ideiarekin, eta nola aipatu dituzun 3 esku hartzeak artelekuko tailerrean egin zen dituztenak, tailer formatoa gainditzen zutenak, eta produkzio denboran sartzen zirenak. Ikasle bezala bakarrik ez, baizik profesional eta artista bezala tratatuak zineten. Eta galdera da, ea hori zen, eztabaidatu zenuten gauza bat, hura erakusketa bat ote zen, erakusketa kontzeptua esaten zenuen momentu hartan, etzegoela egin presente, etzela egin gai nagusia zuentzat artista gisa. Eta hori ez bazen formatua, beste ze formato zen zuentzat. Etzen erakusketa hitza erabili, uste dut baita ere hiri esku hartzeak ziren, baita ere erakusketa formato baten da, baina etzen erabili erakusketa formato gisa, baizik esku hartze modura, eta nahi bukaeran bai egontzen erakusketa bat, ni bezalako pertsonentzat, esku hartzerik izan ez genuen ontzat, ni batez ere informazioa biltzen ari nintzelako. Produkzioan ordea, beti pentsatzen zen, planteatu behar genuela obra bat egin zitekena, eta genekien gero etzela egingo, ziez baitzegoenan, eta bera produkzio mailan pertsona nagusia zen, eta hori konplexua zen. Mundu guztia lanean ari zelako, lan modu horretan gehienez 15 eguneko epe batean. Eta hori da arrazoietako bat, zeinagatik gehiago irauntzuen tailerrak. Eta horrela produzio ideiari eutsi zitzaion, baina bai luzatu zituzten Donostiarrentzako epeak, baina terminologiari dagokionez, interesgarria litzateke Muntadasekin eta Santirekin berriro hitz egitea, planteatu baitzuten beraieken gai hori. Alegia, hiri esku hartzeak Muntadase planteatu zuen, baina Santiren ideia ere bada. Alegia, dena joan de azten norabide desberdinetan, eta seguruenik horregatik erakusketa hitza ez erabiltzea. Eta uste dut jendeak formato oso desberdinak erabili zituela, asko espazio publikoetan zeuden, erakunde publikoetan, baina uste dut bestalde Ricardoren lana, testu inguruaren irakurketa bat egiten ez duena, baizik kontekstualizazio bat eskatzen zuen pertsonentzat. Bai, gai horren interpretazio oso desberdinak egon ziren, eta gainera prozesu irekia izan zen, sekula etzen egon ukatze jarrera bat. Galdera bat ondo eta bidaraua, beste galderaren bat? Orduan oso ondo banoa. Eskerrik asko. Bueno, vamos a dar paso a, después de
de la intervención de Inés. Gracias, Inés. Vamos. Eskerrik asko, Inés. Korin Diserentzekin jarraituko dugu orain. Eta kasu honetan gonbidatu dugu bertako testuinguruari buruz hitz egitera. Inesek bezala berak berrikuspen bat egingo digu. Puente de Pasaje Bilbon komisariatutako proiektuari buruz hitz egingo digu. Artelekun ere komisario lanetan ibili zen. Eta bi proiektuak 85ekoak dira, hau da, hiri esku hartzeak proiektu baina urtebete beranduago egin zen. Korin komisario izan zen Taipeiko 2016ko bienalean, 2011 eta 2016 artean Brusela Erkekol Superior des Arts eskola zuzendu zuen, eta Stuttgarteko Akademie Solitudeko epaimahaikideko kidea izan zen 1989tik 1996 arte, Diserents Valentziako Ibameko komisari izan zen, 1996tik 2008ra Museo de Marseille eta Nantesko Museo de Beart museoa zuzendu zituen. Bolzanoko museoen berriaren inaugurazioa hartu zuen bere gain, nazioarteko produkzioak antolatu zituen, Bartzelonako Macbarentzat, Karta Blanka sortu zuen, artista seminalen atzera begirako erakusketen eta gaikako erakusketen komisario izan da, eta disiplinaz gaindiko argitalpen ikasketa eta sinposio ugari zuzendu ditu. Artean historia ikasi zuen, Paris bat Panteon Sorbona Unibertsitatean, eta ondoren New Yorkeko Independent Study Program Whitney Museum of American Arten beka jaso zuen. Doktorea da arteen estetikan, zientzietan eta teknologian Paris 8 Unibertsitatek. Eskerrik asko lehenik eta behin, gonbidapenarengatik niretzat plazer handia da, hona itzultzea, Bilbora itzultzea. Eta uste dut modu kaotikoan hitz egingo dudala. Eta onartu behar dut. Ez zait erraza gertatu eta nik badauka defektu bat, eta da, ez naizela inoiz bueltatzen egin dudanera, ez dut atzera begiratzen. Nik artxiboetan lan egiten dut, horiek restauratzen ditut, baina ez naiz gain nire artxibo propioak kudeatzeko. Uste dute, askori gertatzen zaigula, ez? Askotan kanpokoen laguntza behar dugula norberarena egiteko. Hasi baino lehen ere beste zerbait esan nahi dut, eta da, denbora asko behar izan dudala kutxa aurkitzeko. Hau guztia nuen kutxa aurkitzeko. Eta kutxa horretan dagoeneko ezabatuta zeuden faxak zeuden, fakturak. Nik ez ditut fotokopiak ateratzen, eta lehen faxarekin lan handia egiten nuen, lan asko faxaren bitartez kudeatzen nuen, ezabatuta daude, papel horiek, tira, horrelakoak aurkitu nituen kutxa horretan. Eta, seguru masterra badudala, kalitate hobearekin aurkitzen badut, erakutsiko dizuet. Horretaz gain ere aurkitu nituen diapositibak, analogikoak bidaliko dizkizuet ere ikus ditzazuen. Ni bigarren mundu amaieratik gertu jaio nintzen. Bigarren mundu amaiera, nire jaiotza gunetik gertuago dago Berlineko harresiaren erorketa baino. Ni Valentziara heldu nintzen, Ibamera. Eta garai hartan Reaganen aro ekonomikoan bizi ginen. Eta garai hartan aldaketa garrantzitsu bat gertatu zen, ere museoen kudeaketan metodologia berria sortu zen, kudeaketa liberal bat zegoen museotara heldu zena.
finantzetan gertatzen zen, museoetara heldu zen, eta pixkanaka hori ere Europako museoetara hedatu zen. Uste garrantzitsua dela testuingurua gogoan izatea 80ko hamarkadaz hitz egiten dugunean, garai hartan egiten genuenaz hitz egiten dugunean, baita ere 80ko hamarkadan bizi genuenaz hitz egiten dugunean. Aldaketak oso erradikalak izan ziren, beka publikoen sistema asko itxi zituzten, Estatu Batuetan, garai hartan. 70etan beka programa oso zabalak zeuden, eta bat-batean egoera asko aldatu zen, beraz hori zen oro har testuingurua. Eta baita ere, herri erakundeetan, burokraziak mailak gora egin zuen. Museoetan batez ere, burokraziak gero eta gehiago zegoen, erakunde kulturaletan, eta baita ere, burokraziak eragina zuen esperimentazio artistikoan, esperimentazio artistikotarako programetan, aldatzen ari ziren, aldaketa hauek guztiak gertatzen ari ziren, eta horrek noski gure pentsamoldea ere aldatzen zuen. Eta horrelako burokrazia aztertzea interesgarria iruditu zait, baita ere interesgarria iruditu zait, ikertzea zer nolako izenak erabiltzen genituen burokrazia horren aurrean jarrera bat agertzeko. Eta baita ere, asko interesatzen zitzaizkidan gai hauek garai hartan, baina gaur egun ere oraindik asko interesatzen zaizkit. Oraindik ere gai hauekin lan egiten dut, badakit asko ari direla honetan, baina niretzat garrantzitsua izan zen, ni aktivista nintzen, pentsalaria, eta bazegon utopia bat ergeltasunari buruz, burokraziaren erabaki ezkutuei buruz, liburu bat dago izan ere, horri buruz idatzia gomendatzen dizuet, benetan humorez josia dago, eta analisiak benetan merezi du ere, oso zorrotza delako. Baita ere, beste zerbait esan nahiko nuke, eta da, Puente de Pasajes, niretzat, bere horretan une zehatz bat izan zela, baina baita ere topagune bat. Eta topaguneek ulertzea gertakari bat bezala, konstruktu kolektibo bat bezala, horrek ere norberaren pentsamoldea aldatzen baitu. Hau da, pentsatu nahiko nuke une jakin batean, zerbait gertatu zela, eta guk elkarrekin lan egiten genuenez, garai hartan arkitektoek, komisarioek, herritarrek gure pertzepzio horiek aldatzeko, gure ikuspegiak aldatzeko. Eta ez genuen programa handirik horren atzean, genuena galderak ziren, galdera asko. Barkatu galdu egiten naiz, eta gogorarazi berdi didazue, zenba denbora geratzen zaidan. Orain, labur-labur, eta zehatzago, aipatu nahi dut testuingurua. Nire garai hartako komisariotza testuingurua aipatu nahiko nuke. Zergatik garatu zen proiektu hura, erakusketa baten ondorioz sortu zen, Simon Time izena zuen, 2 urteko proiektua izan zen Newcastleen garatuko zena. Eta Britania Handiko Arte Kontseiluak antolatzen zuen, ni komisari ordea izan nintzen, 84an.
ez, 83an, barkatu, 83an izan zen. Eta denbora asko pasa nuen, Ingalaterra iparraldean, Eskozian, eraldaketa batean murgilduta zauden hirietan egon nintzen Liverpoolen, industrializazioaren osteko eraldaketa horretan zauden. Oso gune industrializatua baitziren, eta Thamesen, bazegoen Tamesis ibaia, hain zuzen, ibai handia, eta nik Bilbo hiriaren antza handia hartzen nion. Hiria bizkarra ematen zion ibaiari. Eta Bilbon gertatzen zen bezalaxe, sentimendu hori oso fuertea zen. Bilbon ere sentsazio hori izaten nuen, itsasadarrari bizkarra ematen ziola hiriak. Naiz eta ibaiak berez hiria zerkatzen zuen. Bilbon bezalaxe, itsasadarra erditik igarotzen da, baina hor bazegoen harreman gatazkatsu bat hiriaren garapenarekin, eta etzen bat ere irisgarria aldi berean. Garai postindustrial honetan, bizkarra ematen zieten ibaiei itsasadarrari, kasu honetan ere Bilbon, eta zaila zen horregatik kaietan egotea ibaiei begira. Hemen ere gertatzen zen, Newcastleen gertatzen zen. Eta labur aipatuko zegoen Time and Tide proiektu horretan ikusiko duzu puente pasajesekin lotura handia duela. Pontzeimseko etxean nengoen, esan dudan bezala nahiko antza handia zuen, Bilborekin alderatuta, kontseiluak garai hartan, etzekien oso ongi nola garatuko zen arte garaikide modernoa, erakundeen aldetik, beraz hori gertatzen ari zen. Programa arkitektonikoa, kulturala definitzen ari ziren, balioa berriz ematen, berrebaluatzen, funtzioak, erabilerak, eta desmoralizatuta zegoen hiri bat berreraikitzen ari ziren industrializazioaren beheraldi hori zela eta aldi berean hori egiteaz gainera bazegoen garapen bide berri bat sortzeko dinamika positibo batekin, nolabait bizi berritu nahi zituzten hiriak. Eta esan nahi nuen ere, Baltik badela oso zentro ezaguna, garai hartan ez zen existitzen, baina orain oso ezaguna da. Eta hartu genuen arkitekto batekin, biltegi bat doaintzan zegoen, eta arkitekto batekin lana egin genuen, lehenik eta behin, lan egiteko lurraren mailan zegoen pisuan, pixka bat abegitsua izan zaien edo atsegina izan zedin, ez zegoen ezer berregiturak eta arkitektonikoa erabatekoa izan behar zen. Eta gune honetan proiekzioak egin nahi ziren, adibidez, eta bi programa antolatu ziren, bat nik antolatutakoa, eta bestea Txileko zinema zuzendari batek, garai hartan Parisen bizi zen. Eta lehenengo solairuan ere lana egin genuen, arkitektoa bera jarri zen bizitzen, biltegi hartan, eta erakusketarako inguruetako eraikinak ere baliatu ziren. Geltokiraino iristen ginen.
12 eta 19. mende bitarteetako eraikinak ziren hiriaren garapena markatu zutenak. Ronigraneko abiaduraren eskola zegoen, bazauden leku emblematikoak azken batean. Artista ezagun batek ere zubi inguruan ere egin zuen esku hartzea, tira ez dut ere ez dena aipatu nahi, baina azken baten erakutsi nahi dizuet zer nolako harremana zegoen eremu honetan eta kutsatutako ibai honen inguruetan. Baina Newcastle ken dezakegu, hemendik eta Bilbo jarri, eta berdin funtzionatuko du kontakizunak. 83, 85 egin zena Newcastleen, Newcastle izena kenduta, eta Bilbo jarrita oso antzeko. Testu labur bat aipatu nahi dizuet orain. Halloweena. Niretzat garrantzitsua izan zelako testu hau berriz irakurtza 27 urte geroago. Barkatu interpreteari, banion testua eman aldez aurretik, ezta? Bi erbesteen artean. Gaur kanpotarra naiz, bihar banoa, ametxekin noa, hilobitik, basamortutik, ez nau izutzen bakardadeak, nire bakardadea arimaren bakardadea da. Peruko mendizarrako abesti herrikoiak ziren, Raul Riz, jarraian aipatuko dut. Kolorez betetako arrisku baten irudia, metafora bikoitz bat aurkezten zaigu begien aurrean, bidaia guztiak dira erbestea. Istorioz beteta zagoen ideia, heriotza bizitza ezkutatzen zuten. Hilobia zaratago existentzia izan duen horren erakusgarri. Haienen artean erbestearen kontakizuna da nabigatzaile bat mundu osoan barrena, dabil bidaiatzen emakumeak gizonak lurrak ezagutzen ditu. Eta aukeratzen dituenak soilek izango dira bere familia eta oharkabean ia, nik ere bigarren erbeste bat sortzen dion buruari. Sorterria zo hartzea zen, erbeste bat hastea hau azkenean zatitan hautsiko zen mundu osoan zehar banatuko ziren eta hau azkenean bada apurtutako ontziaren metaforaren antzekoa, ez da hain desberdina. Eta beste fase bat igaro edo pasa behartzen. Eta presa hori pixka bat gainditu nuen, liburuak bata bestearen atzetik irakurtzekoa, bazirudien hori eginez, beti konpainia izango nuela pertsonaia bakar batena, argumentu bakar batena aspaldian ikusten dituen filmek ikusitako beste batzuk gogora ekartzen zizkidatela, hala ere horien arteko harremanak ez ziren beti begien bistakoak, eta nik esaten nion nire buruari normala da, naturala da. Normala da, film batek beste bat ekartzea gogora, aktoreak berdinak direnean batez ere. Baina badago Emilia Fernandezen film bat eta William Willersen beste bat, eta antzekoak iruditzen zaizkigu, ez niri bakarrik. Eta nik ulertu nuen erbeste mota berrian nigan sortzen ari zela, etzen aberriarena, gizateriarena, baizik eta giza obrena.
batek bestea gogorarazten zidan, nik bilatzen nuelako, leku hori, erbeste hori, norbait ezkutatu egiten den, denarengandik baztertzen den, ni bezalakoak hor sartzen ginen, eta erbesteren sentipen hori berriro biziarazi nahi genuen, 3. mailako erbeste baten modukoa zen, nolabait. Estromboliren ingero esterminatzailean pentsatzen ari naiz, erbestea, joko soziala, enigma, barkamenik ez duen arma bat bezala, eta nahikoa da jakinda proposatzen diren film guztietan ezin egon hori bera agertzen dela, izu berbera, askapen sentsazio berbera. Testu honek nolabait hainbat gauzari erantzuten die. Esango dut zerbait amaitzeko Baltic Zentroak, 2002an uste izan zela, inauguratu egin zuela erakusketa bat, eta dagoeneko 80ko hamarkada erdialdetik horri buruz hitz egiten zen, eta eztabaida zen ea biltegi horiek erabiliko ote ziren, Ibai ondokoak, Errota handia, ea erabiliko ziren, bi aldeetakoak. Eta orduan inauguratu zen Arte Garaikidearen erakunde hau. Eta eztabaidatzen genuen, zer nolako erakundeak nahi genituen, nola nahastu esperimentazioa, ikerketa, erakundetzea, zer egin herri finantzaketarekin, o finantzaketa publiko eta pribatuarekin, zer egin ere kudeaketarako metodologiarekin, indar handi sartzen ari zelako gure erakundeetan. Sorry, I'm just looking to my note. Okay. Barkatu, hortxoak begiratu behar ditut. So I was living in Madrid after I left. Madrilen bizitzen ari nintzen, Valentzian ibamen 4 urtez lanean egon eta gero, eta batzuei iruditzen zitzaigun beharrezkoa zela tresnak edukitzea. Eta horrela, Karta Blanka izeneko elkarte kulturala sortuko nuen, Madrilen erregistratu zen. Erakundetik kanpoko zerbait eratu nahi genuelako, eta beste edozein elkarte bezala, diruzaina, presidentea eta bazituen. Baina guk asko hitz egiten genuen garai hartan Artelekurekin, gero hitz egingo dut Artelekuri buruz, eta Artelekuk eta Francisco Mila konbidatu egin ninduten 85ean antolatzera aipatu den tailer hori eta gero, talkak izeneko tailer hori eta gero, berez 7 aste iraun behar zituen, baina gehiago iraun zituen artista askok erabaki zutelako gero lan hori luzatzea. Eta badago katalogo bat, baten batek ikusi nahi badu, kontsultatu dezake. Liburutegietan ere aurki dezakezue. Eta aurkeztu nahi ditut tailerreko parte hartzaileak
Eta baita ere, eraikin bati buruz hitz egin nahi dizuet. Groseko merkatua da hor. Erabiltzailea pixkanak ari ziren ateratzen, handik, eta saltzaileek, arrain saltzaileek, eta barrek. Ere eraikina utzi behar izan zuten, eta horrela Donostian oso berezia zen lekua eraitsi zuten. Eta artistek sentitu zuten, artista askok, nolabiteko ekintzaren bat egin behar zela eraispen horren aurrean. Eta gai honi buruz hitz egin nahiko nuke. Lehiaketa ireki bat antolatu genuen, eta artisten talde bat sortu zen. Avec Stephen Clayton Hellwood, Amanda Schachter et Daniel Knorr. And the guests who came to visit the workshop to intervene. Eta tailerra bisitatzera etortzen ziren gonbidatuek, hauek izan ziren. And Clona Hadis. And the project ended up with proiektua maitzeko esku hartze bat egin zen irian, ez dut hemen aurkeztuko bestela luzegi emango nukeelako, baina partaide guztiak horren parte izan ziren, noski. Eta esalditxo bat irakurri nahi dizuet. Talal Marsegiren proiektuarena da. Erabaki zuen zuriz pintatzea eta berriz, behin eta berriz pintatzea, eraitsi behar zuten azoka ura. Dagoeneko saltzaile eta erosle oso gutxi zituen azoka hori pintatzea erabaki zuen. Eranskin oso polit bat egin zuen, Negoak izena jarri zion. Eta berak egin zuena izan zen dena zuriz pintatu. Izena zen eraisteko pintatzea. Eta katalogoan gauza bakarra argitaratu zuen. Gaztelaniaz ari da irakurtzen testua. Deigarria da Groseko merkatuaren fatxada pintatzea eraitsi egingo dutelako. Zein fondorekin ordainduko da hori? Zergatik? Hori Diario Baskok esaten zuen 85 irailaren 21. Eta kolisionesen gaiarekin amaituko dut. Esan nahi nuke, aldi berean Puente de Pasaje antolatzen ari ginela, Bilbon, prestatzen ari ginela. Barkatu, ohartxoak begiratu behar ditut berriro. Ongi. Puente de Pasajeko ideia, hasiera batean proposamen bat zuen, eta zen artista batzuk gonbidatzea, esku hartzera, simbolikoki, zubi kolgantearekin lotuta zegoen horrekin, historioara ez dizue kontatu behar, zubi zintzilikaria soberan ezagutzen duzuelako. Eta hain zuzen, 24 orduz funtzionatzen zuenez, guri deigarria gertatzen zitzaigun. Oraindik ere 24 orduz funtzionatzen du? Zubi zintzilikariak? 24 ordutan funtzionatzen zuen, hau da, denbora guztian.
Eta guretzat interesgarria zen ere, bi auzo lotzen zituela eta auzo horiek elkarren artean oso desberdinak zirela. Bata oso lotuta historiarekin, industriarekin, langileen auzoa, eta beste ertzean burgesiaren historioa zegoen, ezta? Aberastasun industrial hori, kolonialismoa ere nolabait. Baina noski, harreman historiko handia zegoenez, aberastasun horretan, harreman handia zegoen ere Ingalaterran gertatutakoarekin, ez da? Eta horrela ikusi genituen Ingalaterrako artista asko, Bilbon lanean, euskal artistekin ere harremana izan zutenak, antzekotasun asko ikusten ditugu. Eta proiektu Karta Blanka antolatu zuen Bilboko Instituto Frantsesarekin, eta hainbat bazkidek parte hartu zuten ere haien zerbitzuak eskainiz. Artistak gonbidatu genituen, hasierako planteamendua jarraituz, eta gonbidatu genituen hemen denbora pasatzera, pentsatzera zer nolako esku hartzeak egin nahi zituzten inguru horretan Getxon, Portugaleten. Roman Signerrek, adibidez, erabaki zuen Konsoni eraikinean esku hartze bat egitea. Buruzari naiz, eta zerbait gaizki esaten badut, mesedez zuzendu. Uste dut, une hartan, eraikinez aldatzen ari zirela, itxasadarreko uhartetxo horretara mugitzen ari zirela uste dut. Baina oraindik ere Konsoniko jendeak berea zuen eraikin hori, baitzen genuen haiekin, eraikinera sartu ahal izateko, Rock Band Signerren performantzea egin ahal izateko. Eta han lan egiten zuten pertsona askorekin hitz egin genuen, han erakundean parte hartzen zutenekin, eta Signerrek guztira 4 performance egin zituen, bana eraikinaren solairu bakoitzean. Gero erakutsiko dizuet, kalitate oso txarrean grabatutako zatitxo bat badakit, oso ongi grabatu zutela bere garaian, editatu egin behar zela, baina ez du denborarik izan, Signerrek badakit baduela ere Suitzan kalitate asko hobeagoko grabaketa bat, baina ez du denborarik izan. Eta zuek nik baino hobeto jakingo duzue. Konsonik baimena eman ziguela, eraikinean esku hartze horiek egiteko, eta hor eraldaketa bat gertatu zen, eta uste dut 2 urtez luzatu zela proiektua, ni ez nintzen hemen egon denbora guztian zehar, baina eraikina 2 urtez erabili zela uste dut arte proiektuak, jarduera artistikoak egiteko. Frank Clark Kark, Zubiko koordinatzailea zenak, Puente Pasajeko koordinatzailea zenak ere lan egin zuen proiektua hau mantentzeko. Glue, so, but I got some part. But just to, where I'm okay. Just to... Bideo hauen zatitxo batzuk erakutsiko dizkizuet. And maybe just describe it briefly. Labur deskribatu nahi ditut obra hauek. Or into the context of the time. Eta garai hartako testu inguruan sakondu nahiko nuke. You know, the question, the... Inesek esan du, orduan, halako angustia bat zegoela, Guggenheim museoa dengatik, eta baita ere, frankizia bat zelako,
kulturaren esportazioaren, kolonialismo kulturalaren gai hori. Alegia Ipar Ameriketako instituzio erraldoi bat Bilbon kokatuko zena, hori oso garrantzitsua zen. Eta gainera Guggenheim saiatua zen lehen 3 hiritan irekitzen, beraien museoa, hori ahaztu da, apur bat, baina etzen oso ondo errezibitua izan, gero baita beste hiri batzuetan, adibidez Helsinkin, pentsatu zuten, beste museo bat irekitzea, baina Helsinkiko hiritarrek mugimendu handi bat jarri zuten abian, egitasmoa bertan behera uzteko, eta hori oso aurreratua zegoela. Beraz, hau zen egoera, momentu hortako egoera, alegia etzen kasu isolatu bat izan, esan behar da, museoak, museoen frankiziak artearen esportazioa toki guztietan ari zen gertatzen. Eta baitere horrelako marko batean edukian nolakoa izan behar du horri buruz ere gogoeta egiten duzu. Programa garrantzitsu bat eduki dezakezu nazioartekoa, baina baita ere berezia inauguratzen diren tokietara egokitua. Beraz, momentu hortan gai horiek oso presente zeuden. Baina noski baita ere, industria ondorengo hiri baten egoera, non ibaia nahi den bihurtu aisialdiaren ardatza hiri batean. Aizia hitza oso presente zegoen kultura, aizia, zerbitzuak, hiriaren antolaketa eta abar. Ez dut etene irakurriko, 2 pasarte bakarrik. Bata, El Paiseko artikulu bat, 85. azaroaren 2koa, gazteleraz irakurtzen du. Barkatu gazteleraz daukadan azentua. En especialización. Aitor Genaga, Eva Larrauri, Bilbao. El Gran Bilbao ha vivido demasiado tiempo de espaldas a la ría y acogotado por la presión demográfica. El 44% de la población vasca reside en torno a la capital de Vizcaya. La crisis de la industria tradicional, siderurgia naval, ha debilitado el protagonismo de la gran metrópoli como locomotora del País Vasco. Los proyectos para lavar la cara de Bilbao y restituir su papel central pretenden introducir la ciudad en un nuevo modelo urbano que sea la respuesta a la reconversión de su aparato productivo. Los urbanistas creen que solo la descongestión y especialización industrial podrán frenar ese deterioro de liderazgo. And further down, I'm not reading everything. Limpiar la ría. Betty Dunia Beitia encarna el sueño de muchos bilbaínos. Ha sido presidente del Athletic e incluso alcalde por unos meses. Un buen día miró a la ría y se echó un farol. En 1996 me baño en la ría tirándome del puente Sant Antón. En la manga tenía un comodín, el plan de saneamiento. Un año antes del evento ya se tratan las aguas residuales de 275.000 habitantes y se elimina el 30% de la contaminación. En 1997, el plan eliminará el 70% de la contaminación de 674.000 ciudadanos por el médico precio de 52.000 millones. La crisis golpea a Bilbao, lo empobrecía
pero posibilitaba un nuevo modelo de ciudad. Los solares de los astilleros Euskalduna, varias instalaciones de altos hornos de Vizcaya y del puerto de Bilbao, auténticos cadáveres del esplendor del pasado, eran liberados. Casi la mitad de las ruinas industriales de Euskadi están en Bilbao y en su margen izquierda, 1.5 millones de metros cuadrados. And then it continues. And it's just, I think, important sometimes to read. Eta honek jarraitzen du, eta batzuetan garrantzitsua da. Berriro aztertu ahal izatea, zein zen testu ingurua, eta ezagutzea baita ere Bilborretan islatzen zen perspektiba. So, más de un año después. Bilbao. Vicente Molina fue, you remember him. Le preguntaron a Bertolt Brecht por qué había titulado Bilbao Song, una de las canciones de Happy Hand, sin tener la ciudad del Nervión relevancia ninguna en la leve línea dramática de esa pieza teatral hecha en colaboración con Kurt Weill. Brecht había visto el nombre en un mapa y le gustó la suma de sus letras. Lo pronunció en voz alta y aún le gustó más. El sonido de aquel lugar extraño para él lo quiso hacer familiar con la música de sus versos. Bilbao tiene un empaque sonoro indiscutible, pero tiene algo más. Bilbao empujó a Bigas Lunas a ponerle Bilbao a una de sus primeras y más inquietantes obras. La película no era de ambiente vizcaíno, pero la prostituta que obsesiona al protagonista se llamaba Bilbao. Esa vieja luna de Bilbao, allí donde el amor valía la pena, dice el estribillo brechtiano. Bilbao pasa por ser una ciudad fea e industrial, dos adjetivos que parecen fundidos en una simbiosis. También Glasgow y Chicago, como Oporto, tienen la misma fama. Húmedas, tenebrosas, manchadas por el humo de muchos años de sacrificios en el alto horno del progreso. Son precisamente por ello ciudades que encuentro de gran belleza siempre que uno amplíe el concepto de lo bello hasta los límites de lo sublime y lo brego. En un viaje reciente he visto que Bilbao puede atraer hasta por rasgos menos tétricos. El esqueleto del futuro Museo Guggenheim aún no permite renunciarse sobre la criatura que Gehry va a crear allí, pero el nuevo metro de Norman Foster ya es un cuerpo vivo. Acogedor, amplio, claro, tan atento al confort del viajero como dispuesto a recordarle en todo momento el aire melancólico expresionista que todo mundo subterráneo tiene desde Piranesi. Y hay pocos signos urbanos más hermosos y memorables que esos espaldares de gusano en aluminio y cristal que dan acceso a las estaciones desde la calle. Si Gehry logra junto a la ría, Pache Oteiza, una de sus obras maestras y no se queda en el mero chascarrillo visual del tipo del pechecito de la Villa Olímpica de Barcelona, Bilbao tendrá su gran catedral laica del siglo XXI. Aún siendo esa ciudad ferruginosa, turbia, incierta, coral y filarmónica. Pero podemos ir también a Santiago de Compostela y a Gerona, a Sevilla, a Valencia, con un purito moderno que a veces tiene tanto de snobismo que cae en lo paleto. Los dignatarios locales, en su mayoría socialistas, han querido tener todos en sus municipios un Foster, un Sisa, un Calatrava, un Gehry, una sala de música polivalente, un gran centro dramático regional, o si se tercia nacional, una plaza abierta a diversas lecturas, como en las películas de Antonioni. Si la Europa de las ciudades fue algún día un alguno
en alguna parte una utopía, ya ha llegado a España y yo me alegro porque coincide con la desaparición como sueño habitable de la supercapital del Reino Madrid. ¿Responde esto a algo? La psicología social no es mi fuerte, pero seguro que hay un oscuro vínculo entre la quinta esencia política madrileña, cabeza estatal, gobierno nacional, sede comunitaria, municipio escaparate, y su actual decadencia estética urbana moral. Pues, ¿cómo va a ser casualidad que Madrid tenga, hablando de obras públicas recientes, el auditorio más soso y disonante de España, el Museo de Arte Contemporáneo más conventual y adusto, la torre de comunicaciones más acaramelada, las fuentes de diseño más árido, las estatuas más acartonadas, los teatros más astracanados? Llegó el fin. Un vivante de la política quizá diría que esa degradación simbólica se debe al sesgo actual de la cosa pública, que al ser la suma de un poder progresista en retirada y un poder retrógrado en avance, cristaliza en un híbrido inmóvil, introvertido, grandilocuente. Y así Madrid es hoy esa ciudad charlatanesca que apenas pinta nada, cobra mucho por todo y da muy poco a cambio. Pero siempre nos quedarán las renovadas capitales de provincia, por ejemplo Bilbao, donde se puede por $1 tener ruido y placer. Solo para ver un poco esta situation in this. So I'm going to. Hori guztia irakurrita, gauzatxoren bat erakutsiko dizuet. Proiektu honetan zehar, zuiren proiektu honetan zehar ere mintegi bat antolatu genuen, 95ko urrian. Eta pertsona batzuk gonbidatu genituen. Eta hemen dago eskuartze formal bat izan zuen pertsona bat, gero mintegiak aurrera egin ahala eskuartzak ez ziren formalak izan, batzuk aipatuko ditut, hemen daukat zerrenda. Ikus dezazuen zer argitaratu den, ere egun hauei buruz, Cristina Otto zegoen alde batetik, Marsellako ondarearen arduraduna, Monto eta Muntadas gonbidatu genituen, eta biak ari ziren dagoeneko Marsellan lanean, proiektu batzuetan, eta gai askori buruz hitz egiten zuten, Bilbori buruz ere, eta gero Victor Lakontxi zegoen, ponentzia bat prestatu zuen berak. Ez dakit ezagutzen duzuen, niri izugarri gustatu zitzaidan, bere ponentzia. Berak hitz egiteko modu oso berezia zuen, eta modu oso zehatzean, deskribatzen zituen piezak, hirietako testu inguruak, beti berak lan egiten zituen buruz hitz egiten zuen, bere idazteko modua poetikoa zen, eta berak hirien deskribapenak, eta bere idazkera poetikoa tartekatzen zituen, poesia asko idatzi zuen, eta gidoiak ere idazten zituen irratirako, denbora pribatuetan, leku publikoetan egiten zuen, eta hau argitaratu egin behar genuen, katalogo batean, baina tamalez etzen inoiz argitaratu. Gero Brian Hampton zegoen ere bai, uste dut dagoeneko erretiroa hartuta duela, irakaslea zen, Londreseko arkitektuen kolegiokoa zen, Liverpoolen ere lana egin zuen, eta berak ekarpen handia egin zien industrializazio osteko Ingalaterra iparraldeko hirien eraldaketari.
Elias Masega ere gonbidatu genuen, arkitektoa da bera, eta jakingo duzuenez, Bilbaoera berritzeko eta lengoratzeko lanetan parte hartu zuen, eta garai hartan, Arte Ederretako, Bordeleko Arte Ederretako eskolako zuzendaria, Bilbon jaioa zen, ezagutuko duzue, eta berak Bilbori buruzko analisi bat egiten zuen, garai hartako Bilbori buruz, eta gu asodos geunden bere analisiarekin. Bazegon ere beste idazle bat, Londres iparraldeko arkitekto bat zen, kolegioko kidea ere bai, eta berak lan egiten zuen kontzeptu batzuekin, adibidez, nola heltzen diegu konfigurazio hauei ikuspegi historikotik, narratibotik eta ikuspegi akademikotik. Gero Martxelo Esposito ere egon zen, eta erakusketari buruz ere pixka bat hitz egin nahiko nuke, mintegian zeharrala ere bideo bat prestatu zuen. Octubre en el tiempo temporal del noroeste, uste dut esan duela, eta bideoa Macbako bildumaren baitan dagoela uste dut. Berak birpasatu egin zuen filma, bestelako konfigurazio bat sortzeko urte batzu beroago. Ezakit 2003an, 2004an egin zuen, triptiko baten elementua izango balitz bezala, aurkeztu zuen, ordura arte egindakoa oso desberdina zen, berak parte hartu zuen, bere obrari buruz ere hitz egiten zuen, mintegietan, eta honek Puente de Pasajeseko beste alderdi batera narama. Puente de Pasaje proiektuan erakusketa bat egon zen, esku hartze bat egin zen hirian, ia urtebeteko iraupena izan zuena. Obretan artistek erabakitzen zuten, zenbat iraungo zuten obrek, eta lehen esan dut Homo Signeren obrak minutu batzuk irauten zituela, batzuetan segundo batzuk baino ez ziren. Eta gero bazegoen Is Adamen pieza, igerileku publiko bat izan zen, enbat hilabete, iraun zituen, gero Martxelorena zegoen, bere proiekzioa hor zegoen eta bere iritziz, piezaren iraunaldia zen bere ikerketaren iraunaldia, eta horrela urtebete eman zuen Bilbon lanean film honekin, beste artista batzuekin, haien taimina desberdina zen, eta ideia garai hartan etzen museo bat izatea, eta gainera ez genuen kontu eman behar, ez bisitarien aurrean, ez beste inoren aurrean, ez genuen zergatik justifikatu ezer, ez gondelako erakunde baten barruan, beraz, askatasuna genuen, nahi genuen egiteko, luzatzeko, murrizteko, denbora desberdinak erabiltzeko, finantzaketaren barruan, noski gure muga genituen, aurrekontua oso mugatua zen, eta gure bazkideek bere laguntza ematen ziguten altzuten neurrian. Baina tira, lankidetza asko egon ziren, bazkideek ere elkarlana egin zuten, eta jende askoren mende egon ginen, ezin ginen gure kasa ibili, eta horrexegatik erabaki genuen aurrekontu bat bermatzea eta modu organikoan lan egitea, proiektua modu organikoan garatzea. Egon zen porroten bat, egoera kaotikoren bat, eta produkzioek batzuetan ez zuten arrakastarik izan.
baina tira. Eta artelan bat adibidez etzen gauzatu, azkenean, Susan Laforrena, eta orain gauzatxo bat erakutsi nahi dizuet, irudio batzuk. Honek hedadura geografiko handiagoa izan zuen. What do I have to do? I'm sorry, it's not my computer. Why it doesn't want to open? Barkatu, baina badirudi ordenagailuak ez dira lagundu nahi. Maybe it's very slow. What I'm doing wrong. Okay. Yeah. Okay. So that was the. Ongi, hau zen Susan Lafonten proiektua, oso proiektu ederra zen egia esan. Lan handia egintzen gainera proiektu honentzat. Bilbokoek ezagutuko duzue, trenbidearen geltokiak daude, Aldirietako geltokiak. Eta linearen erdigunean desierto edo basamortu geltokia dago. Berak proposamen hau antolatu egin zuen. Posterrak, afixak prestatu zituen. Poster oso handi batzuk jarri nahi zituen geltokietan. Eta geltoki bakoitzak harremana zuen beste aldean zegoen geltokiarekin, eta horrela iristen zinen desierto edo basamortu geltokira. Hau da, ikusten zenuenak, geltoki bakoitzen ikusten zenuenak lotura bazuen etorkizunarekin, eta geltoki hartatik aurrera bestelako irudiak jartzen zituen iraganarekin lotutakoak, alegia dagoeneko igaro zenituen geltokietako irudiak. Beraz, basamorturako bidean etorkizuneko bidaiko gauzak ikusten zenituen, eta behin basamortua igarota bizi berri zenituen gauzak ikusten zenituen. Frantsesez irakurriko dut, baina badakit Marian gure interpreteak baduela testua. Testua hau Susanek idatzi zuen. Eta katalogo honetan argitaratu ezen hornetan zegoen. Oso polita da beraz, irakurriko dut, frantsesez. Liburua, hitzak, begiak, begitik burmuinera, liburua, hitzak, begiak. Alde batetik bestera doaz, pixka bat hobeto. Nork ez du lan egin batetik bestera oinezari dela, lau hormen artean, liburu bat eskuan duela, nor ez da ibili behatzekin espazioa kolpatzen bere memoria gailentzen zenean. Nork ez ditu oroimen optikoak erritmo mekanikoekin aktibatua abstrakzioren bat finkatzeko norberaren oroimenean. Exesteinen aipua da hau, ikuspegiak argitalpenekoa, eta zinemaren ideiarekin lotuta dago. Trena berandu hartu genuen iluntzean, dagoeneko ezin genituen gauzak ikusi, oso ilun zegoelako. Leku industrialak abandonatuta zauden eta gure bidean ikusi egiten genituen bazirudien mugimenduarekin, trenaren mugimenduarekin animatu egiten zirela motibo horiek, formak, asimilazioak sortuz, leihotik, paisaiak, angelu, berezi bat zuen eta gure irudimenak asoziazio asko egin zitzakeen mundua zegoen alde batetik, bestetik geltokiak eta espazioa, trenak
eta trenekin simulakroak sortzen diren, erreala zena, irudimenezkoa zela, geltokiak, geldi zegoena, mugitzen zena, mugimendua, geltokiak aurretik, atzetik aurrera egiten genuela, trenek aurrera egiten zutela, aldiretako trenak batez ere dira imaginariorako lekuak, memoria alde batetik bestera ibiltzen da, etxeko denboratik laneko denborara joaten, eta leihoan zehar desustraitze optiko horren eta jarduerarik ezaren arteko lotura bat sortzen da, irudimenari bide emateko pantalla moduko bat sortuz, irudimena aurrera eta atzera ibili dadin. Eta bide hauetan Santurtzeraino heldu arte ikusten dugu panel errepikakorren sistema bat dagoela, Desertu Barakaldo geltokian izan ezik, bertan panelak lotuta daude pertsonaia bakarti baten irudiarekin, pertsonaia bat geltokitik gertu jarrita dago, eta geltokiek badute haien izen propioa, oinezkoak agertzen dira, eta badirudi trenbidearen marrak jarraitzen dituztela, baina kontrako norabidean doaz. Trenean eixerita dagoena, beste norabidean doa. Bilbao Lanojan, Santurtzitik abiatzen da, oinezko imaginario hori. Eta ikusten dugu nola azkeneko geltokian, azken aurrekoan, aurrera dabilen oinezko imaginario hori, eta horrela ikusten ditugu bideak, eta zenbat eta linean bide gehiago egin, gehiago ikusiko dugu. Eta ibilbide honek etorkizunaren transgresio bat ekartzen du, etorkizunera gatoz eta etorkizunean elkartu egiten dira Desertu Barakaldon iragana eta etorkizuna. Bigarren zati horretan hain zuzen ere gertuko iraganera baikoaz, bidaiaren kontzepzioa irudikatuz. Bidaiariak bere bidaian esperientzia irudimenezkoa dauka. Eta horri gain jarri egiten zaio modu sistematikoan etorkizunetik eta iraganetik datozen irudiak bidaiari ideal edo imaginario horrenak beraz, Desertu Barakaldon, bidaia jarduera mental bezala nahastu egiten da munduaren esperientziarekin. Eskualde laua dago, oihartzunik gabea, eta imaginarioa bat egiten du errealitatearen irudiarekin, ametsak lekuak dira paretetan oso argi agertzen direnak oinezkoaren mugimendu mekanikoak eta mugimendurik ezak bat egiten dute trenean eserita dagoen horrekin. Bada zaldiko maldiko batean ibiltzea bezala, munduaren ordenera itzultzen gara, denbora zeharkatzen dugu, eta burdinbideko puntu honetan lotura bat, komunikazio bat sortzen da mehatze eskualdearen eta bailarako siderurgiaren artean. Batu egiten ditu produkzio industrialeko garai guztia, geografiari buruz hitz egiten digu modu historiko batean, eta modu abstraktuan elkartzen ditu prozesu industrialaren logikak. Paisaiak ere erakusten dizkigu geruza ezberdinak, industriek denbora luzean ustiatu dute bertakoa, eta hori da gaur egun ikusi dezakeguna. Eta euskarazko hitzean desertu latinetik hartzen da zuzenean, eta irudia tartekatzen dira. Lur, zahar, arkaiko, birkinak agertzen ditugu, nekazaritzako paisaia primitiboak, abandonatuta dauden soroak ikusten ditugu eta fabrikak ikusten ditugu, iaia deskonposizio egoera batean. Eta hemen ibilbideak espekulaziorako bidea ematen du, horizonte bat erakusten digu, paisaia zeharkatzeko, eta honek dei egiten digu leku horri erreparatzera. Eta imaginario historikoko irudiak ikusten ditugu, lan honekin puntu bat aurkitu nahi da, zeinetan geografiaren leku zehatz batek pentsamenduaren abstrakzioaz hitz egingo digun, eta ez natura murgiltzeaz. The project. Beraz, proiektuaren funtsa hori zen.
Can I take 3 minutes? Yeah? And now to finish, if I can close. Bai, beste minutu pare bat hart ditzaket? Not used to the up. Oh, it's extremely slow. Okay. Why it doesn't want to close? Can you just put that on? So as I say, it's very bad image, and I will go through like... Ba, irudien kalitatea oso txarra da, esan dudan bezala. Azkar erakutsiko ditut, denbora agortu zaigulako. Oh, I'm sorry. Can someone who knows better this computer help me? It seems... Lagunduko dit teknikariren batek, mesedez? Zerbait gaizki egiten ari naiz. If I want to... Yeah. I have to go. Okay. That's what the project of on-speed... Argi fluoreszenteak. Which were randomly... Eta 18 bozgorailu, hausaz jarritakoak. We will find it after. I'm sorry, I cannot act. I found it just at the middle. Which was randomly with the transborder moving proposed. Mugitzen zen transbordadore bat zen. Eta hainbat musika proposatzen zituen, zubitik entzuten ziren, zubi inguruetatik ere entzuten ziren. Eta gutxi gorabehera bat egiten zuten inguruetako soinuekin. Roman Signer barkatu, benetan ez naiz batere ondo moldatzen honekin. I just show 30 seconds. 30 segundo besterik ez dira. So the suspended is arriving and provoking different sound configuration, including some recording of the environment. Soinu konfigurazio desberdinak sortzen dira, zintzilikaria mugitu ahala. Bueno, ideia bat egitearren besterik ez. Masterra aurkitzen badut bidaliko dizuet. Eta orain erakutsi nahi nizuen, beste zerbait Newcastleko artista honek bideoekin lan egiten zuen, eta hainbat tren grabatu zituen, pasatzen, Bilbon, eta baita ere Newcastleko Tainan. Tain zen ibaiaren izena, ez da Mesisa, barkatu erratu egin ez lehen. Batzuetan jendea jaitsi egiten zen, geltokietan, jendeak nola gelditzen zen ikusten genuen, irudi filmiko oso abstraktuak dira, soinuak ere egoten ziren, geltokietakoak. Ongi, hemen Signerrena ikusi dezakezue, beste akzio bat. Hemen pintatzen ari zen, espraiarekin, sapaia pintatzen ari zen, kontsonin. Hemen beste obra bat,
segundo batzuk baino ez ditu irauten. Jendea igotzen ari zen, konsoniren beste solairu honetara. Ezkutatu egiten zen, bera. Oial beltzonen azpian. Eta ikusiko duzue. So it was just these few seconds, and then he moved to another room. Segundo batzuk, eta gero beste areto batera igarotzen da, beste espazio batera, joaten da. Hemen beste performance bat, pinturarekin, lurrean, oraingoan. Eta gero beste obra, segundoak ere irauten zituen honek, orain ikusiko duzue. Another piece with inundation, anyway. And beste pieza bat, uholdekin. Ongi. Bi goztarekin amaitu nahiko nuke. Hau zen ontzia. which was la Isla de los Copyright, which was Copyrightaren uhartea antolatu zen, adierazpen kolektibo bat izan zen, eta lan egin zen 80 kolektibo artistikorekin, mundu guztikoak ziren, eta kaian jarri zuten ontzi hau, testuak zeuden, irudiak, tailerrak, testu juridikoak, hainbat ikuspegitatik landu zen copyrightaren gaia edo jabetza eskubideen gaia. Eta amaitzeko, jarri nahi dizuet, telefonora iritsi zaidan zerbait, oso laburra da. From Santo Eraso text of Catherine sent it to me. Santu Erado edo horren testua da. Miguel Belogen erakusketaren katalogoan dago. Dola hilabete zendu zen. Eta performance oso berezia egin zuen kolektibo honen ontzi honetan. Eta parte hartze handia izan zuen, ontzia bera aktibatzeko, erakusketa aktibatzeko, eta Santiren aipu bat irakurriko dut gaztelaniaz. Jarnos todos en Bilbao, donde Guztiok Bilbon topo egitea. Isla del Copyright del colectivo Gratis, otra vez con Guzmán, Kirby, Can, dentro de Puente de Pasaje. Proyecto de intervención, bla, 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 bla. Que el mismo año también dirigió. Eran aquellos días en los que, con cierta ingenuidad,
pensábamos que gracias a las tecnologías de reproducción digital, en aquella ocasión eran unas simples fotocopiadoras y unos cuantos casi primitivos ordenadores, podríamos cambiar el viejo paradigma de la propiedad intelectual y la reproductibilidad por otras fórmulas commons, igual de legítimas, que restituirían la condición de uso de la obra de arte y la economía del bien común, ilusos de nosotros. So the project also invited Willie Doherty from Londonderry, where he Willie Doherty ere gonbidatu zuten, Jerry ere bai. which was still inguruetako kafetan egin zituzten obrak ere sartu zituzten. Baziren hildako naturak, baina irudikatzen zituzten zubian lan egiten zuten pertsonak. Eta baita ere grabazio batzuk egin zituzten, zubia grabatu zuten, Sorterriko zubia, oso leku gatazkatsua zelako erlijio kontuengatik, arraza kontuengatik, eta Londonderryn grabatu zuten pertsona bat zubian barrena korrika, eta horrekin tartekatu zituzten jendearen egunerokotasuneko irudi horiek, jendean nola pasatzen zen, nervioieko alde batetik bestera. Bueno, proiektu gehiago daude, asko luzatu naiz dagoeneko, beraz hemen utziko dut. Hola, como vamos igual un poquito... Berandu goaz, beraz norbaitek galderaren bat baldin badauka, bestela zuzenean pasatuko gara. Bai, gero utziko ditugu, beraz egon daitezkeen galderak. ¿Cuál es el espacio central? Porque igual este es el espacio central. Pues Leire y yo nos podemos colocar. Nosotras nos ponemos aquí y tú te pones ahí. Sí. Bueno, hemos llegado a la... Gaurko hirugarren gonbidatura iritsi gara. Azkenekora jardunaldietan. Eta elkarrizketa bat edukiko dugu Catherine Davidekin. Dokumenta 10ko komisarioa, 1987an ospatu zen. Ez dut uste aurkezpenik behar duenik Catherine Davidek eta gizuen bezala oso azkar pasatuko du bere kurrikuluna. Parisko Arte Modernoko Museo Nazionaleko Georges Pompidou zentroko zuzendari ondokoa da. Non 2014 gaurdaino ikerketa eta globalizazio saila zuzentzen duen 82-80 urteen artean museo horretako komisarioa izan zen eta 80-84 urteen artean berriz Parisko Jeu de Paume Galeria Nazionalekoa,
laurogeita urtean artean, Kasereko dokumenta 10 erakusteketako zuzendari artistikoa izan zen, eta 98tik gaurdaino representaziones contemporáneas árabes zuzendu du. Bartzelonako Fundazio Andoni Tapiesek Nabiaresteko epeluzeko proiektua 2002 eta 4 urtean artean Rotterdameko White the White arte garaikideko zentroa zuzendu zuen, asko luzatu alko ginake bere kurrikulunarekin, baina pasatuko gara elkarrizketara. Zenbait galdera labur, egingo dizkiogu Leirek eta nik, Katerinek azaldi ezagun azkeneko dokumentaren komisario lanean, gu ez ginean egon dokumenta 10ean, eta bere informazioa paperezko materialaren bidez jaso genuen, eta lehenengo materialetako bat izan zen, eduki zenuen elkarrizketa bat Miren Erasorekin, eta zehar aldizkarian jaso zen, 29. alean, Artelekura egin zenuen bizitaren harira, eta oker ez banago, Korinek antolatutako topaketa horien barruan, agian Mirenek orduan galdetzen dizu dokumentagatik, zure egitasmoagatik, eta jakinen nahiko genuke, zer gogoratzen duzu bizita hartatik? Bueno, Inesek lehenago zioenaren egoeran nago baitere gogoratzen dut, Artelekura egin nuen lehenengo bisitetako bat izan zen, gero sarritan egon nintzen beraiekin, egitasmo desberdinekin etorren nintzen. Oso ondo gogoratzen dut Miren, hori bai, oso pertsona atsegina zen, oso lasaia, oso diskretoa, baino eraginkorra, eta oso instrumentala izan zen Santirekin proiektu guztiaren garapenean. Ez naiz gogoratzen, zer buruz hitz egin genuen, baina, dinamika bat izan zen, nik dokumentaren hasieratik inposatu nuena. Ez nuenena izan zedin, ala suz artifizialak bezala, baizik nahi nuen, batez ere izan zedila prozesu bat, eta Pekin manifestazio desberdinekin, publiko desberdinetzat, adierazpen desberdinekin alegia, eta dinamikaren zati bat argitaratu genuen, argitalpen horretan, dokumentuak ziren, prozesua dokumentatzen zutenak, eztabaidak, alegia, zer bilakatuko zen egitasmo bezala dokumentan bertan, edo zer alboratu zen, zentzurik ez zeukalako, eta uste dut Mirenekin izandako elkarrizketa testu inguru edo formato horretan sartzen zela. Bai, galdetu nahi genizun baita, ze harreman kokatu zenuen, edo finkatu zenuen aurreko ekitaldiekin. Uste dut aurrekoa neri interesatzen zitzaidanaren guztiz, hau kontrakoa zela gonbidatu nindutenean, hautapen prozesuan aukeratu ninduten, eta esanien nahi baldin baduzuen nik egitea orain arte egin dena, Kastinean utz egiteren baten dago. Ez da nire planetan sartzen orain arte egindakoa. Orduan, esplikatu nien, niri zer iruditzen zitzaidan interesgarria egitea momentu hartan. Zerbait berezia zen 97an, Arresiaren erorketaren ondorengoa zen, eta ia zegoen ekialdearekin mugan,
espazio zentralago batean kokatzen zen, momentu horretan nazioarte zentzua batez ere ja mundial zentzua bilakatua zegoen, eta horrek isla eduki behar zuen dokumentan. Hori etzen, nire erabakia izan zen mendeko azken dokumentarako eta aprobetsatu genuen ospatzeko lehenengo dokumenta 57an 20 urte zeuzkatenekin, zen belaunaldi bat artista esperimentalena, radikalak ziren, zentzu askotan, eta praktika estetikei buruz zeukaten ideia oso altua zen, eta etzen sartzen divertimentuaren ekonomia batean. Ia 80ko hamarkadan hasia zegoen hori, eta gero eta gehiago ikusten zen pentsamentuaren espazio esperimentalean inbasio bat zegoen, maniobra izia zen nagusitu nahi zena, eta nik nahi nuen itzultzea hasieretara, eta beste praktika estetiko batzuren alde jokatzea. Intelektuaren eta produkzio formaren arteko uztardura hori gailentzea nahi nuen nik. Eta beste era batera begiratzea, alegia ez nuen iraganera begiratu nahi, ze beti interesgarriago dirudi, baizik nik iragan gertukora begiratzea nahi nuen, hobeto ulertzeko etorkizuna, zer eraldatu genezakeen, edo zer albo batera utzi hori erabakitzeko. Baita ere galdetu nahi nizun, 20. mendeko azken dokumenta da, eta baita ere, emakume batek zuzendutako lehenengo dokumenta, bi gauza horiek elkartzen dira. Ia irain bat iruditzen zitzaidan, jende horrekin etortzea eta nire erantzuna zen eta izaten jarraitzen du, ez dut nire sexu aldatuko, dokumentu horrela da, gustatu edo ez. Eta egin beharreko gauzak egiten ziren eta horrek jarraituko du. Eta ni alabak baino izan ez zituen alaba batean ezia izan nintzen, eta beraz ez zegoen mutikoek hau egiten duten eskatuek hau ez, jaso genuen eziketan, dena zen posible, baldin eta lana egin, esforzatzen bazinen, lanik egiten ez badute, ikasten ez badute, baita ere, fabrikara joateko aukera dute, baina hortik kanpo 87an geldokeri horiek entzutea irain bat iruditzen zitzaidan. Zentzu horretan, etzen eukan presente inundik ere emakume izate hori. Ez, gauzak ikusteko modu desberdinak daude, baina bai, arazo estrukturalak badira, estrukturen desberdintasunak, baina beti hori da nire filosofia. Ni subjektuaren boterean sinisten dut, ez biktimizazioan, hori oso fuerte iruditzen zait, eta uste dut alik eta urrutien joan behar dugula, eta, gero eztabaidatu daiteke, aipatu, bai, agintea praktikatzeko moduak daude, modu oso desberdinak, sexuen arabera, eziketaren arabera, baina uste dut, bakoitzak bere modua praktikatzen du, inposatzen du, eta kito.
aginte bat daukagunean, eta aginteak ez dauka zer ikusirik arbitrarietate gutiziarekin. Baina hori ez zaie guzti gustatzen, horrela da. Nik itzuli nahi dut gure informazio iturri izan den horretara, elkarrizketa prestatzeko momentuan, eta hori katalogoa da, alegia, egon ez ginen entzat geratzen den jatorrizko iturria, katalogoa, alegia, kasu honetan, eta badago argitalpenaren ezaugarri bat. Saiakera testu multzo bat da, dokumentuak eta irudia uztartzen dutenak, aztertzen dutenak, eta estrukturazio bat, non lau data dauden, retroprospektibismoarena, alegia lehenengo gerra ondorengo aroa, 1945, 67, 89, 87 eta strukturazio hori nola ulertzen zen erakusketan, bueno, hor galdera bat baino gehiago daude. Tamaina honetako erakusketa batetik geratzen dena, igaro eta handik urte batzutara, hemen esan behar dugu, bai, bueno, beste mende bat zen, internetik gabe lana egin genuen, faxarekin lana egiten genuen. Franz Webek behetik gauez bidaltzen zizkidan faxak gogoan ditut, lana egiten genuen telefonoarekin eta kito. Beste ritmo bat, beraz, strukturatzeko beste modu oso desberdin bat, oraingoarekin alderatuz, eta berdin. Gauza guztia gordetzea izugarria zen, baina, bueno, diapositibak geratzen dira gaur egun, eta uste dut liburua dela, katalogoa dela, materialik justuena esango nuke ospakizunaren oroimena gordetzeko. Nik ez nuen katalogo bat nahi, nik nahi nuen batez ere, bueno, ez nuen nahi, artistak ito larrian sentitu zitezen, garai hartan bazirelako zenbait artista produkzio, ez daukaz zentzu gehiereki 2017ko obra edukitzea eta ez 16koa. Bueno, horre berriaren fetitxizazio bat zegoen, baitere alde bateren fetitxizazioa eta baitere beste baten gaizki ulertzea, ikutzen ditugunean zenbait obra apurka sakontzen dutenak, baina errepikapen baten antzera, eta nik hasieratik antolatu nuen dokumentaren produkzio guztia, metodologia erabaki nuen, 3 talderekin batean arduratzen zen erakusketaz, horregatik satelite desberdinekin egin nahi nuen eta esan zidaten eskazelen bakarrik erakusketa, gero utzi genuen, baina orduan hasi ginean asmatzen 100 egunak. Dokumenta guztietan beti dago gauza bat berdina, 100 egun irauten dituela. Ez erakusketa, liburu, eta 100 egunetarako beste talde bat, 3 talde ziren guztira. Eta garbi geratzen zen liburuaren estrukturak jarraitu behar zuela erakusketa pentsatzeko modua, eta orduan orain izango balitz, denbora eduki genuen,
zeren egin genuen, hasieratik liburuaren estruktura garbi eduki genuelako, eta ez genuen azkenerako utzi. Eta uste dut, ideia zela sedimentatzea prozesu guztia, eta izen burua Poetics Politics segituan etorri zitzaigun, Marcel Brotarsen obra batetik aterea, eta baitere nire iritziz, eta nire lakiden iritziz balentze bat behar genuen pentsamentuaren, artikulazioaren, eta obren poiesizaren artean, eta orduan hasi ginen lanean, materiala pilatzen, sedimentatzen, gauzak albo batean uzten, beste batzuei lehentasuna ematen, eta artista bakoitza gonbidatu izan zen, produzitzera horri batzuk, ez zutenak derrigorri izan behar, eta albazen ez zuten izan behar, aurkeztuta zeukan obraren irudia, baizik liburuaren espazio bidimentsioan, espazioaren irudimentsioa jasoko zituena, eta horrek nahiko ongi funtzionatu zuen, baina denek, uste nuen, pentsatu nuen, arazo gehiago izango genituela, baina nahiko ondo funtzionatu zuen. Orduan, egunen hori ere argitalpenean jasotzen zen. Ez gehiago iraun zuen, ze jende identifikatu behar zen, eta programa armatu behar izan zen, alako egun, baina zet osoa zeukan jendeak, programa oso zehatza geneukan. Eta pertsona askok erabaki zuten beraien bizita eguna, alakoren edo bestearen aurkezpen egunarekin bat. Bai, liburuaren bidez, erakusketako liburuaren bidez, muntaia noziora iritsi gara, liburuan planteatzen dalako estrategia teknika bat, mirenek zioena montatzea dokumentazio den argazki hori, ekarpen filosofiko desberdinak, eskuartze artistikoak, kontzeptu hori sartzen da liburuaren motore tekniko gisa, baina ulertu dezakegu baita ere nozio hori, ez bakarrik irudi testuaren uztardura bezala, baizik baita zinearen muntai prozesu bezala, eta zinea bai izan zen erakusketako aktuazio indartsuetako bat, baina katalogoak ez ditu jasotzen, instalazio irudiak jakin nahiko genuke, zineak ze paper jokatzen zuen, maila kontzeptualean, baina maila espazialean ere. Muntaiaren kontura itzulita berriro, erakusketaren muntaia zen bat, eta liburuaren muntaia beste bat, zenbait artistarekin azken momentuan sartu ginen, zeren, bageneukan alako musika bat hori albidetzen ziguna, baina itzuli nahi dut, eta horrek zerikusia dauka, zuk esan duzunarekin filosofia testu gehiago zeudela, ez arte kritikakoak horren beste, eta hori izan zen erabaki bat, itzuline izan genuen momentu hartara, etzan hain ondo identifikatua gertatu, bukaera aldera arte. Alegia, 50ko hamarkadaren bukaerara, non artista asko hasi ziren, lanean, material guztiz anitzekin, irigintzako materialak zirela, medikuntzako materialak, biologiakoak eta bar. Eta uste dut hori momentu oso garrantzitsua izan zela, baita lehenengo ezaki performanceak deitu ez, eventoak deituko nieke,
50ko hamarkadaren bukaerako artista batzuk ja oso zehatze dokumentatzen hasiak zirenak, eta Protaz da artista larmeanoa erabat oso kultoa, naiz eta gauza kloneskoak egiten dituen batez ere, eta batez ere bere espazioa literarioa da, lenguaiarena, eta uste dut, horri lehentasuna emanen nahi genion, eta momentu hartan obren sistema zia zegoen, gauza espektakularra eta bar, nahi genuen itzuli aukera interesgarri eta aberatzegoetara, beste praktika estetiko batzuetara. Niretzako artea da kategoria bat, eta praktika estetikoen nozioan, uste dut daukagula espazio irekiako bat, ustekabeago bat, interesgarriagoa, oso azkar eramaten gaituena merkatura. Gaur batek arte garaikideaz hitz egiten duenean, sekula ez du hitz egiten obra esanguratsu eta adierazgarri multzo batetaz, baizik merkatuaz hitz egiten du. Esango nuke merkataritza garaikidearen parte espezifiko baten dela. Edozeiten telek daki zer den arte garaikidea, baina sarritan ez da nik daukadan idea eta praktika. Eta nik bezalako erreakzio edukiko lukete beste lagun askok. Eta zinea esposizioan, etzen zinea bere zine izan. Rossellini, Antonioni edo Godard, adibidez Godard, gonbidatu egin genuen baina lehenengo momentuan, nola ez ginen harremanetan zuzenean berarekin jarri, gomoren muga eduki genuen, eta ja berandu nire lagun batek deitu zion, eta esan zuen nola, gomok etzidan ezer esan, eta zineko historiekin nahi duen egin dezake Andre horrek, baina hasierako ideia zen artikulatzea dokumentako parte desberdinak eta geneuzkan eraikin desberdinak, kanpo barrukoak, hori etzen posible izan, 15 bat egun lehenako baino ez ginelako berarekin harremanetan jarri, hor genetzen hain kontentu geratu, eta Dagramen pabiloian erakutsiko genuela Godarren egindakoa, eta horrela lortu zen bisitari kopururik handiena bertan konzentratzea. Erakusketan lau gai zeuden, bata hirigintza eta arkitektura, beste artea eta politika, zinea litzateke 3. eta 4. Antigona, eta esan dezakegu linea horiek erakusketa zeharkatu dutela, eta epe luzera, praktika artistiko garaikideetan epe luzeko eragina izan dutela. Nola aukeratu ziren kontzeptuak, ze rol jokatu zuten erakusketan? Zuk orain aipatu dituzun lerroak, lan lerroak ziren, baina ez ziren irakurketa lerroak erakusketan. Bestetik erakusketa da, antzerkian bezala, ez da beharrezkoa, eta batzutan gainera oso kaltegarria da,
jakitea zer nahi zuen zuzendariak. Eta uste dut, obren antolaketa oso eraikia zegoela, zera jendea pentsatzen duenaren kontra eta zorionez jende askok egiten duenaren kontra, erakusketa handia delako, batek ez ditu obrak pilatu behar, patatak izango bailiran, baizik oso modu zehatzean musikalean antolatu daiteke, lan oso handia da, noski, konfidantza eduki behar da. Lantalde bat eduki behar da, arkitektuekin, jendeak ez badu elkar ulertzen ez du funtzionatzen. Eta uste dut elkarrizketa bilduma bat zela, batzuk besteak baina begibistakoagoak eta purka-purka eginak, baina hirigintza adibidez, bazen, artista batzuek, 50. hamarkadaren bukaeratik nola pentsatua zuten hiri espazioa, nola behatu zituzten arkitektuak, nola arkitektuek nola pentsatuak zituzten espazioak, barrukoak, kanpokoak, nola zuen izena Amsterdaneko zar ura, arkitekto holandar bat, aurreko belaunaldikoa, aldu banaik, izan zen arkitekto bat, pentsamentu antropologikoa zeukana, handi nahikoa, eta hori oso ona izan zen hainbat artistarentzat. Asunto etzen iria, politika eta bar. Artista oso gutxi geneuzkan lanean, politikoaren nozioa, alegia, poetics politics zehazten denean, nik artean politikoaraz daukadan ideia, Malarme edo Beketetik gertuago dago, gestikulazioa, prozesu literal ilustratiboak ez zaizkit interesatzen. Eta batzuetan badira forma estetizatuagoak eta segurenik eraginkorragoak, militantziakoak, baina ez zaizkit gustatzen. Sekula ez nuen horiekin lanik egin. Beste espazio bat eta hori nire interesatzen ez zaidana, nire erakusketetan. Bizitza normalean, ikusi dezaket ekintza eraginkor pentsatuago erakargarriagoa. Baina atzinan nagoenean esango nuke guai da kluna artista politikoa txendu da. Eta hori funtsezko iruditzen zait. Jendearekin hizketan, badago idea karikaturezko bat, politikoa da, hizkuntza aldatzen duena, estrukturak aldatzen dituena, lan oso sakona da. Ez da gestikulazio kontu bat, oso fina da. Eta militantzia beste gauza bada. Pertsona batek bi gauzak egin ditzake, baina ez aldi berean eta ez forma berdinekin. Liburuan azaltzen den beste kontzeptuetako bat, kolonialismoa da, eta ia erabiltzen da liburuan postkolonialismoa edo neokolonialismoa bezalako terminoak, eta atxorratzaldeko saioan Rachel Weissek Labanako 3. bienalaren sartu zuen ja 89an, nola alegin bat zegoen beste espazio bat eraikitzeko nahia, arte garaikidearen eurozentrismoaren kontra joango zena batez ere erakusketa eskala handi horren parean momentu honetan ere gai hori, karikaturizazio, aipatzen zenuen karikaturizazio horretan erortzen da. Eta momentu horretan ordea
ez da inoikoa, eta nola planteatzen zenuten kolonialismoaren termino hori liburuan azaltzen dena. Uste dute dokumenta horretan etzen izan tematika bat artista ez euroamerikar asko zeuden, baina sekula ez nuen inork ezin du dena jakin, inork ezin du aurkeztu artistarik esanguratsuena artista bakoitzeko, eta horretan ere desberdin pentsatzen nuen, dokumentakoko beste zuzendari batzuekin konparatuta. Uste dut denbora luxu bat dela pentsatzeko lana egiteko, eta ez da derrigor denbora batetik bestera korrika joateko, baizik da denbora pentsatzeko, gogoeta egiteko, dakiena kondensatzeko, sakontzeko, gehiago zehazteko. Artista ezagunak bai, Laude Auzikaren uste dut aurkezpen oso zehatza izan zela. Artista liriko politikoa zen, zentzu politiko poetikoan, Brasilgoa, Irurekoa eta Michelangelo Pistoleto, seguruenik gero eta gehiago ikusten da. Ipar Amerikarrik sekula ez zuten ulertu, baina uste dut izan zela lehen artista post-freudiano. Berak ezarri zituen tresna post-freudianoak, eta momentu hartako bi artista oso zehatzak ziren, baina jendeak ikusi nahi zutenek ikusten zuten, beste batzuk hain bizkursi joazten, eta ez zuten ikusten, baina hori niri bosta jola. Eta nazional kolonialismo eta berrogeita bostarekin hasi ginen, bai, konzentrazio kanpoak, gero Hiroshima etorri zen, eta Frantziako kolonien bukaeraren hasiera, Marokoko altxamenduekin, oso gogor erreprimituak izan zirenak, eta uste dut orain ezagutza gehiagorekin, denbora gehiagorekin, dokumenta eta gero koebaluazio ikusita, posografia azpimarratuko nuke, eta Indiako independentzia 47an gertatu zen, uste dut fetxa garrantzitsuak direla. Sartu gabe, hori oso eztabaida handia baita, nire ideiak ditut, baina uste dut 45 eta konzentrazio kanpoen askatasuna, ez duela guztientzat esan nahi berdina. Badaudela espazio kultural eta humanoak, non jendeak beste kezka batzuk zeuzkan. Uste dut hori ongi pentsatu behar dugula. Ze bestela ondorio garaikide batzuk baita uzkagu, zenbait diskronia dauzkagula. Beti ezin dira pentsatu historian eta temporalizazioan, denak norberaren berdinak izango balira bezala. Eta gero esan behar dut, postkolonialaren gaia, niri honela datorkit, neokolonialismo hainbat sintoma, alegia postkolonialak esan nahi du ja kanpoan gaudela. Niri kontzeptu hori okerra iruditzen zait, eta bestetik. Uste dut orokortzea gehiago errezten dituztela, pentsamentu zehatzak baino, eta kolonizazioak Indian ez du sortzen Afrikako herrialdetan sortzen duena, hori esan behar da, baina hain da kursia hori esan behar izatea. Kolonizazioak noski esan nahi du
menderak eta forma violentoak gehiago gutxiago, baina hori ez da nahikoa, aztertu egin behar da. Eta uste dut, menperatzea hainbeste forma dauzkagula, bai, zerbidumbre formak sortzea da, alegia, hitzak gera arazi eta ikusi behar da non gauden orain, gauzak ezin dira nahaztu. Teoria politikako zenbait mailatan gauzak antzekoak izan daitezke, baina gertutik begiratzen baldin baditugu, momentuko egoera geopolitiko, sozialak eta barrak, Indiako, han gertatutakoaz, pribatuan eztabaidatuko nuke, baina publikoan ez, uste dut gauza askotan oso ondo atera direla. Gaur goizean egon dira Iban de la Mazak egin duen interbentzioetako batean, bai, zergatik akademiko indiarrek okupatu dituzten zenbait espazio postkolonial. Dokumentan pentsatzen baldin badugu, erakusketa handi bat eta, baina artearen espektakularizazioarekin edo artearen instrumentalizazioarekin ez da erlazionatzen, baina publiko asko joanten den tokia da, erakusketa eta 1987an zu komisariatu zenuen dokumenta, errepikatu dugu behin eta berriz mai honetan, urte horretan inauguratu zela hemen museo bat, bai, ordezkatzen duena irudi bat, museoa enpresa bat, masa turismoari begira. Bai, galdetu nahi dizugu, ze pertzepzio zegoen momentu hartan, fenomeno horren inguruan, eta baita ere beste fenomeno bat, paraleloki gertatzen ari zena, globalizazio prozesuen azelerazioa. Uste dut Guggenheim Bilbao dala, sintoma perfektoa. Uste dut inoiz sekula entzungabe nengoela erakusketa bategatik izan zela marka bat, zerbait berezia, eta uste dut frankizien politika bat badago, eta hor ikusi daiteke, frantsesek Louvre bidabienen nola antolatu zuten, metastasi bat bezala da. Guggenheimen metastasi bat da, hemengo ere, metastasi garaikide asko daude, bai? Dinamika berdina da. Hori da gauza bat, eta gero, matizatu nahi dut, zuk esan duzu, dokumentada erakusketa handi bada, serio eta bar, eta zorionez, ez dago ezer, ez inor, bermatzen duena, dokumentak jarraitzen duela, baizik hautapen batzordearen erantzunkizuna da, are gehiago ondorengo zuzendariena, eta niretzat arriskurik begibistakoena litzateke,
zorionez uste dut orain badela, dokumentaren bienalizazio prozesu bat. Dokumenta 5 urtez behin egiten da, batzutan, zuzendari aukeratu eta bat, ja 3 urte edukitzea luzu baten da, baina gero eta gehiago ikusten dut bienalizazio prozesu batean dagoela, eta uste dut dokumentak bazukala bere ritmoa, bere distantzia jarrerak, gero eta zailagoak direnak inposatzen. Dokumentako zuzendariak, eztabaida asko daude eta bar, baina zuzendari bat botatzeko arrazoia litzateke dirua edo politika nagusia, baina bezala luzu baten da, eta aginten maila bat badauka eta ikusten dut adibidez. Guk egin genuenean dokumenta eta Hortensia Volkers eta Danik eta beste askok, egunean 16 orduz lan egiten genuen, bakarrik dokumentara eskainia merezi duen lana baita. Arazo ekonomiko-politiko ere bada, baina jende asko uste duenaren kontra ez da ez Europako eta munduko presupuestorik aurrekonturik handiena. 97an eurotan ezin dut eman. Markoetan kalkulatzen genuelako, baina Hortensiarekin kontuak atera genituen, eta ondorioa izan zen. 5 urte presaketan ekipo eta bar, San Pabloko Bienalaren aurrekontua ateratzen zen. Beraz, oso zuzena da, baina gauza interesgarria da, parte importante bat, aurrekontuaren parte nagusia gutxienez orduan, gobernu lokal eta nazional alemaniarretik zetorren, eta hori gardentasun berme bat da, askatasuna handia ere ematen du, alemanek pazientzia handia daukate, eta oso zuzenak dira. Bai maila estetikoan eta politikoan. Frantzian ez litzateke berdin izango. Azken galdera bat prestatu dugu eta gero ja galderak egiteko aukera emango diogu publikoari ere. Berriro gatoz liburuaren eta erakusketaren arteko harremanera. Badaukagulako lagun bat, liburu diseinatzaile bat, Philip Tak, zeinarekin epe luzerako proiektu batean egin genuen, Marcel Brotarsen kiko lanaren eta pasioarekiko harremana, badakigu zuko ondo ezagutzen duzula Marcel Brotars, eta beti esaten zigun liburuaren denbora edo kataloguaren ez da erakusketaren denbora, eta hori Marcel Brotarsek baita ere artistikoki esku hartzeko formato bezala planteatzen zuen. Alegia ez dokumentatzea derrigor erakusketan zegoena, baina bai aukera, liburu baten argitalpenaren aukera baliatzea, gogoeta artistiko baterako eta dimensio oso baterako. Lehenago muntaia hitz egin duzu baita, partitura baten diseinua abiapuntu hartuta, orkestra konplexu bat bezala planteatu duzu ekipoa, eta bi prozesu horiek liburuaren edizioa instalazioarekin hasi baino askoz lehenago hasi zena eta gero
partitura horren egiteak, hor kruze bat zegoen, bai, ekipoak oso porosoak ziren, artista bat sartzen zenean, edo obra bat besteagatik ordaintzen genuenean, arkitektoak biziren, eta segituan zekiten alegia oso malguak ginen. Egunero egiten genuen bilera bat, gutxienez egunero, ekipo osoarena, eta erakusketako liburua, zen Muntaia, Norzetorren lehenengoa, ezin ziren denak batera deitu, baizik modu progresiboan deitzen zirenen noski. Eta oso zorrotza zen, horri joan zen noizean behin, batzutan oso bizkordi joa, eta beste batzutan horri bat ez da ondo geratzen, berriz pentsatu nahi du, eta hori da kontua. Eta liburuaren espazio bidimensionalak, erakusketaren espazio tridimensionalarekin ez dauka zer ikusirik, beste espazio bat da, adibidez atal bat baganaukan informazioa izenburukoa, oso garrantzitsua zen, eta gogoratzen dut oso atzeratuta zegoela, eta deitu zidan, esan zidan aizu, oso atzeratuta dago zer egingo dugu. Eta orduan, hirigintzatik informaziora pasatu genuen, zeren hirigintzako informazioa, informazio atalera ere pasatu zen. Gauza horiek egiten ziren, dantza bat zegoelako, badago struktura bat. Eta struktura bat, irudikapen berme bat izan daiteke, baina estrukturarik ez dagoenean, kaosa dagoenean, struktura oso urrutiraino joan daiteke. Zentzu horretan, dokumenta liburua ikerketa prozesu baten fruitua da. Ez, hori batez ere dokumenta da, baina liburuan prozesu oso espada ere gutxienik kondensazio puntuak bai jasotzen ditu. Jakin-min bat. Elkarrizketan zean sortu zaidana. Dokumentoi buruz hitz egitean, zeren hiru elkarrizketetan edo hitzaldietan sortu baita. Zuek, oroimenea atzera botata eta artxibo pertsonala, oroimenaren artxiboaz aparte eta gogoratu naiz, dokumentako artxiboan ezakit miren eraso edo norri izan zen, egon zen momentu bat zure artxibo artelekun zegoen, jarraitzen du bidaiatzen. Kaselen utzi nuena da, uste dut, utzi behar direlako dokumentuak. Baina dokumenta bakarrik balitz, baina, bizitza osoko materialak daude. Eta orain nun dago, orain kaselen dago. Ez mezenaz bat behar dut, dena eskura edukitzeko pisu bat erakutsiko didana, dena batera edukitzeko aukera edukidezadan lio baten delako. Azkeneko gauza bat, liburua, denboraren iraganarekin, ez dut dena gogoratzen, baina gauza bat oso garbia guztiontza prozesuari ekin genionean, zera izan zen, dokumenta instituzio gisa dokumentan pertsona askok parte hartzen dute, pertsona asko etorriko ez direnak etorriko, ez daukatelako aurrekonturik joateko ikustera, eta hasieratik pentsatu genuen, liburuak izango zuela zirkulaziorik iraunkorrena
Eta orduan zirkulo konzentrikoak Kaseleko erakusketa liburua 100 egunak eta hasierak online izan ziren eta gauero edukitzen genuen performance baten aurkezpena edo 100 eguneko kontzertuak eta hori talde batek sinatzen zuen, Fassbinderren laguntzaile bat zen burua, eta online jartzen zuen gauean oso berandu, baina zen, eta geneuzkan zintak jentearen esku adibidez 22an dokumentara zetorrenak, ikus ezaken batetik 21 bitartean zer gertatua zen. Eta hori artxiboan dago. Orain eskubideen kontua dago, baina eskubideen kontua baino lehen, orain arazo teknikoak sortu daitezke materialekin eta bar. Orduan ez genuen beharradina pentsatu, uste dut bizitzan momentu batean erabakiak hartu behar direla. Ederki, ireki dezakegu agian, galderetarako txanda. Bai, eta Korin eta Inez ere gonbidatuko ditugu. Bai, Inez eta Korin, mesedez, igo nahi duzue. All my things. Oh, okay. I can take this away. It's so much better. Sí, yo quería lanzar una curiosidad. Jakin min bat. Uste dut hirurok partekatzen duzuela. Formato bideografikoa VHS dokumentazio formato bezala, iraunkortasun txikia daukana eta kalitate penagarria daukana, baina bai dokumentazio estruktura bat dauka garaikoa parte bat iruditu zait eta narratiba bat eraiki du, ohiturarik ez duguna ulertzeko, baina formatuak baita ere hitz egiten du orainaldia kontatzeko modu bat bezala, oso polita iruditzen zait. Eta baita ere da, gauzak antolatzen ez ditugulako, ze beste artxibo batzuk bai daude antolatuak. Eta hemen belaunaldi teknikoko pasabide batetaz ari gara. Errealitatea da, kutxa asko daude, gauzaz beteak alde guztietan eta zaila da, era honetako proiektu batean. Artistek asko zarreta handiagoa jartzen dute beraien lanaz hitz egiten denean eta ez dut dokumentazio zehazki aipatzen. Baina transferentzia tekniko bati buruz ari gara. Nik kazetaren itzulpena egiteko eskatu nuen oraingorako, baina egin zuen Artelekuk ere. Eta, kopia guziek ongi funtzionatu dute, naiz eta VHS-eko kalitate izan ordukoa, eta niri pertsonalki asko gustatzen zait. Iraganeko telebista bezala da, parabolikaren bidez ikusia. Nik gehiago ikusi nahiko nuke materiala, baina, gehiago aztertzeko beste modu baten da hori. Hori menera datorkit
Michel Desertok, 70-laurogeiko filosofo ezaguna, eta Buburrek argitaratu zuen artikulu bat aldizkari batean. Artikuluak Michelen zioen artxibo sustantzia aluzinogenoa. Bai, baina kontua da baita zer gordetzen duzu, zer ez, eta nork hartzen ditu erabaki horiek. Derridak asko idatzi zuen gai honi buruz, baina hori gaur egun jendeak planteatzen duen gaietako bat eta. Bai, bukaerara iristen ari garen ez ezkero, bereziki gaur, baina baita ere uste dut atzo, hitzaldiaren markoak erakusketaekin dauka zer ikusia, baina hemen instituzionalizazioaren gauzak planteatzen dira. Hori hurrengo hamarkadan ez duzue, sakonkiago aurkituko duzue, eta denok hitz egin duzue baita ere diskurso instituzionalei buruz eta nola eragiten duten erakusketen sorreran. Orduan zuei bioi galdetu nahi dizuet, zuk ere bai, kategoria pare bati buruz hitz egin duzu. 80ko urteetan egon zela instituzioen gaineko kritika bat, erakusketen eraketaz, gai interesgarria da, oso zabala. Eta bai, nahi nuke argitzea zein den gure referentzia sistema. Eta ikustea ze desberdintasun dauden aro horren eta orainaldiaren artean. Aurreko hamarkadaren programa definitu genuenean, instituzioen eta instituzionalizazioaren gaia artearekiko ez zegoen hain presente, baina modu hain oso biztakoan agian, gertuago geratzen zitzaigulako maila biografikoan, zentzu guztietan, bai kronologikoki, hemen errepikatu duguna, kasu lokalarena alegia, ikusten genuen ezin zela saihestu, eta agian Imarren gonbidapenean, pentsatzean nola praktika artistikoetan nola aurre egin zitzaion IESaren krisiari, horrere instituzioa zegoen. Bai, uste dut, proposamenean hasieratik zegoen erakusketaren artefaktua hartzea kristal bat bezala aurpegi asko zeuzkana. Ikusten laguntzen dizuna, baina aldi berean ugaltzen duena prisma bat baliz bezala, irudia ugaltzen du. Eta erakusketa proban jarri nahi genuen artefakto bat bezala, lagunduko zigune iragana ikusteko, izan zitezken beste momentu bateko erakusketak, momentu horretarako etorkizuna izan zirenak edo iraganeko erakusketak lagunduko digutenak ulertzen egin zireneko testu ingurua, baina baita ere egia da erakusketak laguntzen duela beste gauza batzuk ikusten. Ez bakarrik testu inguru politikoa, baizik instituzio formak ahalbidetu zituztenak erakusketa batzuk, eta badauzkagu instituzio batzuk zenbait erakusketa ahalbidetzen dituztenak eta beste batzuk ez. Eta uste dut hamarkada horretan, ikusten dena nagusik da erakusketak zerbait irekiago bezala planteatzen dira. Hiri esku hartzeak erakusketa bezala planteatzen zenituen. Edo beste batzuk urtebete irauntzen duten erakusketak, baina ez daudenak erakusgai 365 egunetan, baizik erakusketa horren denbora zabaldu eginda, eta ikerketa adibidez ez da modu ikusgarrian gertatzen, baina denbora guztian
hor dago. Eta hori ere hamarkada honetan gertatzen da. Benetan formatoa ere esperimentatu egiten da dokumenta 10ean, alegia erakusketa bat, iraganarekin elkarrizketa egiten duena, iragan gertukoa noski. Baita ere momentuarekin elkarrizketa du, alegia langabezia handia zegoen momentu horretan, Frankfurtekin Kassel zen, Alemaniako hiririk pobrena momentu hortan, eta orduan ikusten zen erdigunearen degradazio oso bat, geltoki zaharretik egin genuen ibilbide bat, ibairaino, eta uste dut, ni ez nago ados erakusketa guztiari deitzearekin. Korinek deskribatu duena, niretzat gehiago sartzen da, eventuan denbora desberdinekin, erritmoekin eta abarrekin, eta instituzioetaz hitz egiten denean, bere arazoak ditu eta abar, baina instituzioa ezin da libi bat bezala erabili, beste maila bat pentsatzeko, instituzioa berea bezain garrantzitsua dena, eta formatua da zuzen. Nik ikusten dudana da, Pompidou museora joan edo Pradora joan, eta erakusketa formato berdinak daude, eta hori arazo baten da. Eta eventua eta erakusketa horregatik bereizten ditut. Horregatik dokumentan esaten nuen hori 100 egunak evento baten dira, oso pazientzia gutxi baitaukat, erakusketa bezala iristen diren eventuak bat iristen da, eta ezaki batek gauza bat bukatu berria den, edo ez den hasita uste dut hori konpondu daitekela, kartel batekin, espazioan orkestazioarekin, eta uste dut nahazketa handia dagoela. Instituzioa da gauza bat, baina irudimen falta, formatuetan lan falta, formato alik eta egokituena egon dadin diskursoarekin, edo artistak eraginen nahi duen efektuarekin, hori ere erantzukizun baten da, ez da bakarrik instituzio kontu bat txinan dagoenean egun horietan, oso arraroa iruditzen zait inork ez aipatzea, kaos erabatekoa. Dagoena espazio garaikideetan, espazio nazional edo instituzio kultura ministerioak kontrolatzen dituen espazioetan, gobernu kontrolatutako espaziatuetan, erakusketak askoz matizatuak dira, ordenatuak dira. Eta hori ere gogoan izan behar da. Eta hor zuzendari asko daude, aparatxitak ez direnak, instituzioa da gauza bat, eta formatuak beste baten dira. Uste dute mazen kontrol bat etakoela, mazen herriaren baldartze asko zaundiakoa dagoela espazio garaikidetan, eta ezen espazio ofizialetan. Uste du baitere oso garrantzitsua dela ikustea zer gertatu den azken 15 urteetan. Museoen nahia performanceak, formato desberdinak, zer den instituzionala, zer den ez den instituzionala, denbora desberdinak, nahi desesperatu baten dago museoen aldetik eta hori arazo baten da. Zure galderaren arira hori.
Bai, hori da gai politikoa ere, baketik beste zerbaitera pasatu da. Orduan instituzioak, komisarioak aldatu egin dira. Lehena gure pertzepzioa, gure irakurketa zen pakea artistak. Bueno, orain hori erabat aldatu da. Uste dut, orain berrirakurketa bat dagoela orain. Bai, baina hor dago artisten lanean, ez? Dana dago egina, bueno, oso zaila da, jendeak ez dauka denborarik, ez dauka gaitasun intelektualik, badaude artisten lan batzuk, Malarmerengan bezala, Malarme ez da, bi bertso ikastea, baizik makina oso bat, eta maila altuko politika bat. Eta hori da Rosierren lana, poeta hain sofistikatu hori da, 19. mendearen bukaerako politikoenetako bat, eta gaia da obra politikorik sakonena, zentzurik sakonenean. Bekete bezala, eta ez dago zer ikusirik gardentasunarekin, bertso edukitzearekin publizitaterako ez hemen, paradoxa baten dago hemen, eta nik bai ikusten ditut artistak maila horri eusteko. Bueno, nahasketa baten dago, obra baten espazioan, dago alde batean, baita modak ere, izango nuke, zentzu gehiago daukala, zehaztasun gehiago. Ambizio gehiago ere bai. Zerbait gehiago esan nahi duzue, Inez? Gaur ere ardo aldago? Hemen uzten dugu orduan, eskerrik asko guztioi. Eta eskerrak noski Azkuna zentroari proiektu honi laguntza ematen jarduteagatik duela 3 urte geroztik, eta espero dut hurrengo topaketan elkar ikusi ahal izatea, 2020an seguru izango baita. Eskerrik asko. Yo creo que nos hemos ajustado. Yo creo que sí.